festival hori euskara bizitzen ari dela, baina mintzalasaitik kanpo ere bizi behar dela. Eta hori da, ene ustez garrantzitsuena mintzalasai dela etapa bat bakarrik. Ez dela festival bat euskararentzat eta gero euskara desagertzen da helduden urte arte. Hori da garrantzitsuena nire ustez ere, garrantzitsuenetarikoa gure baitan sartzeko. Bai, eta gian erraiten aldirazu, beste urteetan zain bilan egin duzuen Piskat Festival horren inguruan, eta ea zerbait berri espero duzuen aurten goan edo zertan ziste. Beraz, badira perfilan hitze, badira hiru perfil ezberdin, erranen dugu, badira euskaldun berriak edo ikasten ari direnak, eta hoiek deskubritzen dituzte hainbat jarduera hastean zehar, eta beti prest dira gautzen egiteko, badira euskaldun osoak, izan zahar edo berri, jaten dugu eskaldunak, eta horiek ere biziki kontent dira, eta aktibitateak egiteko eskaraz, eta badugu hirugarren perfila, da momentuz hizkuntza izenez ezagutzen dutenak, eta hurbiltzera osartzen ez direnak. Eta horiek ere etorrarazi nahi ditugu, erakarri nahi ditugu, eta horren bidez baditugu aurten iniziazio batzuk, muos iniziazioa euskaraz adibidez, badugu danborrada iniziazioa, baditugu mintza praktikak, baditugu tailerak ere euskaraz kantatzeko ongi hori bikaina da. Larun batean izanen da Marie taldekin Baionan. Bederen ahoskatzen ikasteko, astapen bat da, eta pixkanaka espero dugu jendea etorraraztea, erakartzea jarduera horien bidez. Eta horten ere, angelun bada beti, ez da borroka bat, baina badugu beste realitate bat, nun baten hirugarren hizkuntza bat jokoan sartzen dena, Baionan ere, sarnegu zonaldean ere, bada gauza bera gaskoinarekin, eta horten entxeatu gira sortzen, ikusiko nora pasako den, baina entxeatu gira sortzen mainin guru bat gaskoinez eta euskaraz, bi hizkuntza horien etorkizunari buruz, BAB mailan eta Euskal Herrian orokorki, zonalde horretan sarnegu eta BAB mailan. Horra, beraz, sartzen dugu ere gaskoina barnean, eskua emaiten diegu, elkarrekin aintzinatzeko, ez gira berregoeran, baina badakigu ere guk zer den nolabait gordetua izaitea, eta beraz, edo itzalpean izaitea, eta beraz, ez dugu nahi hori ere beste hizkuntza batentzat, beraz, elkarrekin aintzinatzeko, etorkizun amankumun bat bukaiteko. Horra, beraz, badira hainbat gauza aurten, bai. Bai, eta justuki, beraz, aurten goan, Baionako eta Miarritzeko erriko etxeak implikatuak dira partaidetzan mintzalasai elkartearekin. Agian partaidetza hori esplikatzen alduzu, eta nahi nuke jakin, sedea duzuen beste erriak edo hiri batzu unkitzea geroan edo... Bai, errandizudan bezala, badugu begizio eta hor angelu. Aipatzen badugu Miarritze demagun hartzen dugu gitarteko bat, badugu alde bat Miarritze eta bestaldea Baiona, eta barnean badugu angelu, eta angelu ez dugu lortzen unkitzea. Beraz, bai, atetxo batzuk idekitzen ari dira, bada bisita gidatu bat euskaraz Tibori zentroan eskadikarrikan, eta badugu maininguru hori, baina zaila da angelurekin, baina entxatzen gira ere, eta espero helduden urtean beste jarduera batzuk ukanen ditugura, eta bar. Mintzalasai festibala, da festival hibrido bat, badira bi erriko etxe, beraz,
Baiona eta Miarritze, eta espero dugu Angelu laster eta beste herri batzuk zergatik ez, hori ikusi beharko da gero antoraketa mailan nola egiten alko dugun, ze lan bat da, lan handi bat da, eta badugu, beraz baditugu bi herriko etxe horiek eta Mintzalasai elkartea. Eta beraz elkarrekin, osatzen dugu hiruki bat, diru mailan laguntzeko, jarduerak sekatzeko, jendeak kontaktatzeko, eta azkenean gauzen antolatzeko, hola egiten da. Beraz, erdi elkarte, erdi instituzionala, erranen dugu dela Mintzalasai festivala. Ongi, bai, agian aurtengo egitaraua pixkatza aipatzen aldi guzu, badira berritasunak edo gauza batzuk absolutuki egin behar direnak, zein dira zure kontseiluak? Beraz, niretzat denak egin behar dira, otatzekotan, berrikuntzetan badugu, aipatu dudan bezala main ingurua gaskoinez eta euskaraz kamin komun deituko dena. Aste artean Angelun, astelenean Miarritzen ukanen dugu adibidez roller iniziazio bat, hori berrikuntza bat da. Aste azkenean Baionan ukanen dugu EVA, beraz hori da errealitate virtuala. Herri barrenek eramanen ditu bisaio, errealitate virtualean, beraz ez dakit egeran zer izanen den, da Call of Duty moduko zerbait errealitate virtualean pentsatzen dute, ikusi dudanarekin. Beraz, hori biziki interesgarria izaiten alda, gazte eta ez hain gazteentzat ere, baina hori da berrikuntza eder bat. Eginen dugu, ere hartuko dugu, ez gira turistak, baina hartuko dugu Miarritzeko tren tikia, Iban Reinerekin, itxasargitik Portu Zaharreraino joa iteko eta deskubritzeko itxas bazterreko historioak, Iban Reinerek kondaturik, hori biziki interesgarria izanen da. Larun batean izanen dituzue hainbat itzordu, Baionan, potoloa da, zinez Baionan, badira hainbat bisita gidatu, poteo karaoke bat ere antolatzen du Euskal Monetak, epaitxikatik Biltzokoraino tarokatik pasatuz, hori bikaina izan da, biak laurden butitan asirik, eta pixkanaka hor bilduko gira gure izordu nagusiraino, nahiz eta horiek guziak biziki ederrak diren. Badugu Moliz Tabernan ere gaualdi eder bat larun batean, eta igandean hainbat itzordu kanen ditugu 10-etatik 7 arte, eta azpimarratu nahi nuke ere banako barkatu lehen txapelketa izanen dugula horten, Mario Aintziran atxaldeko 5etan, beraz presbaziste banako dantzatzeko, ukanen duzue txapelketa bat, eta gero sari eder bat irabazlearen zat, horra. Beraz, deneri idekia da. Bai, azkenean eskuara maila guziendako bada egitekoa, eta adin guziendako ere, hori da. Bai, adin guziendako ere, dena den, baditugu itzordu batzuk ninientzat, adibidez, ninien irakurketak, bai, hastean zehar, ikusten dituzularik jarduera guziak, oartzen zira, bai, deneri idekia dela, ez baitez bada bakarrik zaharrei edo aurrer, zeren hori pentsatzen aldugu batzutan ere, Mintzalasai dela aurren, justut hastean zehar, aurren festival bat, eta bat ere ez azkenean ikusten duzularik realitate virtuala, banako txapelketa edo horako main inguruak ez tabakdekin, eta oartzen zira, zinez, badela adin guziendako,
eta ere gustu guziendako. Bada kultura, eztabaida, kirora, bada denetarik, bisita gidatuak eta dantza, eta beraz gustu guziendako eta adin guziendako hori da Mintzalasaik festibara dago biltzeko. Mila esker Renaud Davin eta laster arte izan ongi. Mila esker zuri, adio. Egunon, goizeko 6ak dira, naiz irratian zaude. Gaza gogoan eta bere gobernuaren ibilbidea defendituz jardun du Imanol Pradales, Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak bere politika orokorreko lehen eztabaidan autogobernuaren oinarri berriak ikasturte honetan adostu behar direla nabarmendu du beharra eta aukera dagoelako. Palestinara begira abiatu du Imanol Pradalesek bere lehen politika orokorreko eztabaida. Osoko bilkura hau Gazan ikusten ari garen genozidioa salatuz hasiko dut. Asalduta, nekatuta eta nazkatuta gaude. Biolentzia honek samina, amorrua eta ezintasuna eragiten digu. Horregaitik gaur Netanyahu eta bere gobernuari ozen esaten diogu aski da. Eta ez usteko keinu batekin, Israel-Palestinan gauzatzen ari den genozidioa salatzearekin bat, minutu bateko isilunea eskatu baitie legebiltzarrean elkartutakoei. Hori lehen keinua, bigarrena, hizkuntzaren autuari dagokiona. Hoy el número de conflictos armados en el mundo es el más alto desde la Segunda Guerra Mundial. Diosala amaituta gaztelera nagusitu baita bere hitzartzean eta ia 2 ordu zala kudeatu ditu bi hizkuntza ofizialak gaztelera zazalduz neurri eta helburu nagusiak eta euskararentzat keinu eta zeharkako erreferentzia. Munduaren argazki iluna egin du Pradalesek. Olvidar la anterior. Y ante todo esto nos ocurre algo muy humano. Nos desorientamos. Argazki horretan, China, Trump, Putin eta Netanyahu aipatu ditu eta horren aurrean Europaren ezina eta ahulezia ere azimarratu ditu. Gurera etorrita transizio garaiko errelatuari keinua zirudiena Frankoren aurrean bere burua sutan bota zuen Joseba Elosegi jeltzalea gogoan. Gure herriaren askatasuna defendatzeko bizitza sakrifikatu zuen belaunaldi baten semea izan zen. Belaunaldi horrek benetako pazientzia estrategikoa izan zuen, bakea eta tolerantziagia bihurtzeko. Gerra galdu zutenek pazientzia estrategikoa izan zutela esan du Pradalesek 70ko hamarkadako euskal matxinada existitu ez baliz bezala mintzatuz. Autogobernua hitz egitean tonua serio jarri du betiko zain ezin daitekela egon esan da eta adostasun berri eraikitzeko unea orain dela nabarmendu du. Garaiak eskatzen duen itun berriaren elkarrizketak ezin dira sinedie luzatu. Mundu azkardoa, behar handiak ditugu eta ezin dugu geldi geratu. Bizi dugun egoera politikoak aukera bat ematen digu eta aukera hori baliatzea dagokigu. Kurtso politiko honetan aurrera pauso nabarmenak ikusi behar ditugu eta etorkizuneko autogobernuaren oinarri berriak adostu behar ditugu. Ohiko legez bere exekutiboak egindako lanak goraipatu ditu eta neurri zerrenda luzea aurkeztu du, naiz eta iragarpen zaharrak berri gisa ere saldu dituen adibide garbiena gurasotasunagatik emandako laguntzen ingurukoa. Gaur iragartzen dut, umeen jaiotzagatik 200 euroko diru laguntzak 4 urtera arte luzatuko direla. Iragarpena gaurkoa zela zioen arren, pasaden martxoan orain dela urte erdi iragarpen berbera egin zuen Lakuako gobernuak. Beste ideia pare bat nabarmentzeko bere hitzartzetik, batetik ongizate emozionalari eman dion garrantzia. Ongizatea ez dago individualismoan, ez da selfia, talde argazkia baizik. Ez dago neurrigabeko kontsumismoan. Ez dago sare sozialek sarritan irudikatzen duten fikziozko zoriontasunean. Gertutasunean, konfiantzan, elkarlanean, giza-harremanetan oinarritutako munduan dago. Eta bere hitzartzearen amaieran nabarmendu duena nazioarteko eta bertako egoeraren aurrean kontratu sozial berri bat aldarrikatu du. Kontratu sozial berria behar dugu, dimentsio emozionalaren eta komunitarioaren begirada txertatuko duena. Sinetzi dezagun beraz gure gaitasunetan, gure aukeretan. Kontratu sozial berriak autogobernu indar berritua eskatzen du. Gure nazioak behar dituen gaitasun politikoak osatzeko eta zabaltzeko.
Mundu mailan Gaza hiriko esku hartzea gehiago du txikizotik konkistatik baino, hirian mantentzen diren milaka palestinar dira Israelgo armadaren egungo oztopo nagusiena. Hauen kanporaketa eta txikizi osoa dira lehentasun nagusi. Babesik gabe, jakirik gabe, ala osasun arretarik gabe, Gaza hiriko zibilak Israelgo militarentzako helburu erraza izango dira. Soldadu eta politikariek Gazan ez dagoela errugaberik sinisten dute. Pierre Razou ikertzaileak Le Figaro egunkarian esan du helburua bezain beste pertsona kanporatzea eta guztia suntsitzea dela. Bertan bizitzea ezinezko bihurtu arte. Horixe aurreratu zuen Bezalel Smotrich finantza ministroak behintzat. Eta ez behar batekin ere joan barra daukagu, Jesus Berjo Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko zuzendari medikoa izandako kardiologoa, mendi istripu batean hildarriainoko Gilbo tortorrean. Bilaketa taldeak Gilbo eta Kueto Kabron tontorrean artean zentratu zen bilaketa, eta bertan Gaztela Leongo erreskateta salbamendu taldearen helikopteroak ere parte hartu zuen. Subdelegazioak jakinarazi duenez, Jesus Bergonen gorpuaren aztarnak atzegoizen aurkitu zituzten, Gilbo tontorraren inguruan itxuraz tontorretik berara hori zen. Kardiologiaren esparruan erreferente handi izan zen eta Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko zuzendari mediku izan zen. Aurten erretiratu zen. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikotik ez daukagu ezer aipatzeko, beraz goazen eguraldiaren iragarpenarekin. Iker Ibarluzea. Ostiral honetan eguraldiak zertxobait ez egonkortzera egingo du. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ostarteekin tartekatuko dira, hodei hauek mendebaldetik ekialdera mugituko dira, eta naiz eta zerua zikinagoa agertu orokorrean ateri eutxiko dio. Arratsaldeko lehen orduetan eta nahiko eguraldia atsegina nagusituko da, baina pixkanaka barnealdetik barna bero hodeiak engaratuko dira, eta arratsalde erditik aurrera hemenka modu isolatuan ekaitz zaparradaren bat edo beste izango da. Orokorrean esan bezala nahiko sakabanatuak izango dira eta ez dirudi oso indartsuak izango direnik. Haizeak hego ekialdetik joko du eta bolada zakarrak utziko ditu, bereziki haizegunetan, mendi inguruetan eta gehien bat lurraldearen ekialdean. Temperatura minimoak gora egingo dute eta goiza oso epela izango da, minimoak 18 eta 22 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute edo akaso gradutxoren bat jaitsi egingo dira. Kantauriar isurialdean 30 eta 36 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurialdean 32 eta 35 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki mendebaldean. Eskerrik asko Iker Ireiak 19 zazpiak eta 7 erlojuan oraintxe. Informazioaren aria. Birziklatze istorioak! Brika dagokion edukiontzira bota dute! Brikurra! Txiki egin zen potea berriro jaiotzeko! Etxeko lanen kuadernoa zena zereal kaxa bihurtu da! Jarraituko du, birziklatzen jarraitzen badugu! Istorio gehiago birziklatu.eusen. Ekoenbes, Ekovidrio eta Eusko Jaurlaritza. Bizkaiko dendetan eta zerbitzuetan ordaintzerakoan ekin QR-arekin. Fisioarenean ekin QR-arekin. Ilapaindekian ekin QR-arekin. Eta pintxopoteoan ere bai. Eskatu beti QR-a duen tiketa. Horrela, iruzur fiskala eta lehia desleiala saiesteko dituzu. Baina eta berriz ordainketetan ekin QR-arekin. Bizkaiko Foru Aldundia. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Karrero erditik kentzeak askartu zuela trantsiziorako bidea zalantzarik gabe. Frankori eman zitzaion puntila. PZ-koak gure kontra sartu ziren. Zean kartzelan, egia esan da. Eta eziakoak izango zirela eta ez bazien, eziakoan esku izan ginela. Erbesteko Jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan, urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako Euskaldunak ez dire izan, zen eta izango baziren, ni Euskaldun lehendakaria naizenez jakingo nuen eta ez dakit tutik ez. Carrero Blanco pasatzen segunian, ni danok boligrafoa genuen aboan. Tous les commandos, ils avaient des stylos pour le bruit. Onda espansiba engatikan. Batzutan esaten dute horrek transizioa baldintzatu zuela, oberako, baina bai, agian oberako izan ziteken, baina momentuan behintzat erregimen frankistak gogortu zituen bere ekintza guztiak, 2 edo 3 urte oso gogorrak izan ziren.
Gabeko behatzik aldea etorri zen, eta, uste ez gendun notizio bat, nire haitxein bilekun zen, sargentu eta etorri zen haitxekin, eta haitxekin zaren bentzion, modu hon bat, amai izateko 6.000 bertzi jogela, eta nire haitxekin izatzi jola, da modu hon bat, ama bati 6.000 bertzi jogela izateko. I ens van deixar entrar a la mare, hijo, y lo que le da la madre, te van a matar. Y el chiqui, pero el pueblo, tienes todo el pueblo vasco, como si fueran tus hijos. Me voy a quedar sin hijos. No, que tienes todo el pueblo vasco. Amai izan zion, behar. Irabaziko zula semepila, hori hola izan zen. Izan zen increíble, urte batzutan, zenba jende etorri izan. Zergatik txiki, etorkin asko Euskal Herrira, langileak eta txiki langile izan zen, fabrika batean sartu zen, Extremaduratik zetorren, eta orduan nolabait eskarmentu emateko, ez? Apurtzen zuelako erregimenaren diskursoa, ez? Euskaldunak dira separatistak, xenofoboak, razistak, eta begira. Hemen dago gazte bat Extremaduratik etorri berria eta gainera etan sartu da. El popolo unito vincerá en España come ha vinto en Liberación, ave, España de Franco. Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado. Juro lealtad al jefe del Estado y fidelidad a los principios del movimiento nacional y demás leyes fundamentales del reino. El día antes de morir, yo me acuerdo que me cogió la mano, estaba en la cama y estaba yo al lado, sentado al lado, me cogió la mano y me dijo, Alteza, lo único que le pido es que mantenga la unidad de España. Haustura ala erreforma. Belaunaldi baten autua ulertzeko podcasta. Asteazkenetan gaueko 9:00 Naiz Irratian, eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan. Informazioaren aria. Zazpiak eta 13 oraintxe erlojuan, irailak 19 eta dakizue ordu honetan beti tertulia abiatzen dugula, guraldi tertulia abiatzen dugula, eta gaur nirekin bi gonbidatu dauzkat, lehenengoari kaixo esango diogu, Xole, Agirre, egunon. Zer modu zena? Ondo, berokin. Berua, bai. Bai. Ze temperatura daukazu oraintxe Irunen? Irunen 21 gradu daude, baina orain entzun dut 24 graduko temperatura sentitzen dela. Egia esan, oain atera naiz pixkat hemen kalea eta bero iten du. Bai, egia esan gaua beroa izan da ere, Bai, gaur bai. Adibidez, ostirala da, astea bukatzen ari da, badaukazu plan ikastebururako? Gu beti daukagu planan. Bai, gaur ordu bat erditan eguardian etorri behar du martxa egiten dute Nafarrotik Hendaiara Palestinaren alde. Ibaitik itsasora, hori da. Bai, eta, pentsionistak horreon behar geha. Bilar daukagu manifa Donostian, ostegunean daukagu manifa Gasteizen, badaukagu dana bete-betea. Bai, gainera, orain Gasteiz aipatzen duzula, galdetu behar nizun, ez dakitatzeko legebiltzarreko bilkurari buruzko zerbait esateko, ze iritzi daukazun? Nik uste dut, barkatu. Bai, lesa. Gipuzkoatik 5 autobusa joan behar gera. Eta
pentsiodunen arteko azarrea izugarria da. EAeko gobernua ez baitu legea eztabaidatzen ere utzi. Eta hori iruzur politikoa da. Egia esan, nik uste dut 80.000 pertsona, gehienak emakumeak, pobreziara kondenatzen ditu. Eta nik esango nuke guztiak animatzen ditugu gurekin bat egitea, borroka hau ez baita guretzat baizik. Eta egungo langile guztientzat. Ea iritzin aldatzen dute, baina ez dakit buru gorra dauka gobierno hau. Eta bueno, nik uste dut egingo degula martxa polita, Bizkaitik eta Gipuzkoatik 12 edo 13 autobusa idea daukagut ara joateko, eta ikusiko dugu, zer pentsatzen du jende hau. Gainera, aipatu nahi nizun, atzo, Bakartxo Tejeriak nahi zirratian eman zuen elkarrizketan, pentsiodunengatik galdetuta, berak esan zuen legea dela, legea hor dagoela, eta azkenean zuek naiz eta sinadura asko bildu, gero legebiltzarrean geratzen dela testu eta sinadura hori, eta beraien erabakia dela, ez dakit zuk hor, ez dakit zerbait entzun zenuen, ez dakit bakizun horren inguruan? Nik ez nuen entzun natzua ezer, baina guk pensionistak egin dugu lege egin behar deguna dena. Eta niretzako problema handiena da ezke ezin dugu ez da sartu legea hitz egiteko hor barruan. Hori ez da legala. Hori da, ezke da imposizion bat ez hitz egitea legen aldiz. Eta ikusiko dugu zein behar dute. Ez dute pentsa zenba jende dago Euskal Herrian gaizki. Ezke ez dute, gero esaten dugu, RGI dagoela, ez dakitzen, baina zenba jende ezin du aliatu eta kobratu este RGI. Egun behar da kalian, pentsionistaren bileran, astero, ikusteko ze problema daukagu. Gero nola, prentzak, ez denak, eskerrak, baina prentza asko ez dute esaten ezer, esango nuke ez dagoela problemarik, baina dire problemak oso handia jende helduakin. Hori da, ea asteburuan zer moduz joaten den, baina kaixo esan behar diot ere Mikel Lasarteri Irurtzundik egunon. Kaixo egunon. Zer moduzu? Ongi, hementxe. Nola argitzen duen ikusten? Badaukazu zuk astebururako planik kasu honetan? Bai, larun batean Barakaldora noa, hango auzo bateko festetan, eta kustaldi eikia, eta igandean berriz Nafarroaldean. Orduan asteburu polita horretik. Bai. Zure kasuan nola dago giroa Irurtzunen? 21 gradu eta zerue nahiko garbi ikusten da, baina urrutira odei itxusi xamarrak ikusten de. Bero handi egiten duen eunetan ikusten den odei oitakoak urrutira. Da ego haizea eta gauean ez do freskatu. Bihar eguraldi txarra dator, beraz gaurko aprobetxatu beharko dugu. Bai, eguraldi hona da, tomateak eta banarrak eta ontzeko, kortako oso ona die. Euri pixkoate egiten du noain. Hori da, ea zerbait erortzen zaigun. Galdetu nahi nizun zuri, aste honetan, astelenean uste dut izan zela, elkarrizketa, tertulia, eguraldi tertulia batean aipatu genuen, baserri eskolekin eta basozainekin, udara honetan egon diren suteak, ezakit pentsatzen dut ikusi duzula, izan duzula suten berri, Galizako eta Gaztela Leongo suten berri. Zu baserri eskola, Adritz berri baserri eskola aurrera emanik, ezakit zuk ze sentimendu daukazun sute hauen inguruan? Nekazaritzak atzea indo dena zailtasune jarri due, da asko utzi da baserri mundue, eta baserri mundue usteakin batea, mendik eta zikindu inde, eta hoi arrisku haundie bihurtu da gaur egun.
Da, bai, azindak lan izugarri egiten domen din, garbiketa lana eta horri eutxi beharra dago. Hemen Nazarro aldean gero eta gehiago de udaletxeak ardura o preocupazioi daukeenak eta nolabait ide bultzatzen azinda eta menditan eukitzea mendik eta garbitzeko modu natural batean. Da hor okerra hundi dau eta aber pixkanaka zuzentzen den. Bai, zure ustez gainera klima aldaketak badu eragina suta hauetan? Bueno, klima aldaketan nik gehiagi sinistatzen, ze azkenean da erlijio berri bat eta horren atzean bada interes ekonomiko izugarrik eta irabazi ikaragarrik aide lortzen enpresa batzuk horren ekonomia berde horren atzean dainak eta horre baino gehiago nekazaritzan eta gaur egun hemen eman den aldaketa sozioekonomikoa lotutako fenomeno bat dela nik uste. Gaina asko jendeak beak sortutakoak izan dude, nik bizkoa behitu dutenan arabera. 2.000 esker gaur eguraldi tertulia honetan egotagatik, uste dut opare izan dela, eta mitzat 2 gai jorratu ditugu, 1.000 esker eta aurrengo estiralean ikusiko dugu elkar. Bai, urren arte. Aurrengo arte, agur aste buruan. No pasa. Hori da berdin. Agur. Informazioaren aria. I see the hurting deep within your eyes. I just wanna keep you close. And all the memories, they come alive. They're tearing up in your soul. The days you don't believe. When you're lost and afraid to dream. When your heart hurts too deep. Put your trust in me before you leave. Just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Maybe somewhere in a different time we could make things good. 'Cause maybe one day we will be alright, like we always said we could. The days you don't believe, when you're lost and afraid to dream, when your heart hurts too deep, put your trust in me before you leave. Just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7.
Leitza 85.1. Bortziriak 103.1. Urola 91.8. Goierri 102.2. Legazpi 94.6. Naiz irratia. I know a man with nothing in his hands, nothing but a rolling stone. He told me about when his house burned down and he lost everything he owned. He lay asleep for 6 whole weeks. They were gonna ask his mother to choose. When he woke up with nothing, he said, "I tell you something, when you're nothing, you got nothing to lose." Now I got a hole in my pocket, a hole in my shirt, all of the trouble, he said. But now the money's gone, life carries on, and I miss it like a hole in the head. Oh, oh. I know a woman with kids around her ankles and a baby on her lap. She said one day her husband went to get a paper and never came back. Mortgage to pay and 4 kids to raise, keeping the world from the door. She said the world's just a puppy and the door's double locked, so why you gotta worry me for? Cause he left a hole in my heart, hole in a promise, a hole on the side of my bed. Oh, but now that he's gone, well, life carries on, and I miss him like a hole in the head. Sometimes you can't change and you can't choose. And sometimes it seems you gain less than you lose. Now we've got holes in our hearts. Yeah, we've got holes in our lives. Well, we've got holes, but we carry on. Say we've got holes in our hearts. Yeah, we've got holes in our lives. Well, we've got holes, but we carry on. Yeah, we got holes in our hearts. Yeah, we got holes in our lives. Well, we got holes, but we carry on. Say we got holes in our hearts. We got holes in our lives. We got holes, but we carry on. Say we got holes in our hearts. We got holes in our lives. We got holes, but we carry on. Now we got holes in our hearts. Yeah, we've got holes in our lives. Well, we've got holes, but we carry on. Thank you so much, guys. Besarkada beroa zuentzat. Aitona ilobari esan zion, herriaren zatia
Aiz eta maita ezan, defenda ezan. Informazioaren aria. Zazpiak eta 30 erlojuan irailak 19 eta iritsi da editorialari bere tartea emateko unea. Gaur horretarako nirekin daukat Egoi Belategi, egunon? Diagnostikoa, tonuak eta heldu beharreko argazki bat. Atzo, Gasteizko Legebiltzarrean egin zen politika orokorreko osoko bilkuran, pisu politiko gutxiko esaldi asko izan ziren, interesgarriak suertatu ziren iragarpen eta konpromiso gutxi batzuekin uztartuta. Jarduera parlamentarioa etenda egon den hilabeteotan Imanol Pradales lehendakaria desagertuta egonda nolabait, ziurrenik EAJaren barne krisiak eta alderdian izandako buruzagitza aldaketaren trantsizioak baldintzatuta. Denbora tarte berean, PSE gobernukidea ezkutatuta egonda zuzenean, koldo kasua saiestuz. Bi indar politiko hauek gutxi agertu dira udan zehar, eta agertu diren aldi bakoitzean EH Bildu kritikatzeko izan da. Izan ere, badirudi EH Bilduk bere gorako inertziarekin jarraitzen duela, eta herritarren aldarrikapen askorekin hobeto egokitzen dela, indartuz joan diren Palestinaren aldeko mobilizazioekin ikusi dugun bezala. Testuinguru honetan, jendartearen zati handi batek alarmaz ikusten du atzerakada erreakzionario bat ematen ari dela, eta lehendakariak erronka hori ere errekonozitu zuen parlamentuan herrialdearen beste erronka batzuekin batera. Pradalesek egin zuen diagnostikoa egiazkoa bada, ezin dugu jarraitu gauzak orain arte bezala egiten, eta hor neurri handi batean ganberako bigarren talde politiko EH Bildurekin bat egiten du. Adibidez, mehatxu horren aurrean estatusari buruzko eztabaida lehentasunezkoa bada, naiz eta Aitor Estebanek denbora behar izan, epeak 2026ko ekainera arte atzeratzea eta alderdiei eztabaida guztia uztea ez da logikoa. Egoera honetan lidergoak garrantzi handia du. Ziuraski, etorkizunerako funtsezko diren eztabaidak alde batetik, Pradalesek egiten duen kudeaketa balantzearen eta proiektu instituzionalaren, eta bestetik Peio Otxandianok nazioaren egoerari buruz planteatzen duen diagnostikoaren eta prospekzioaren artean kokatzen dira. Horregatik osoko bilkurako gauzarik interesgarriena biak interpelatu zirenean entzun zen. Marko politiko, ideologiko eta instituzional horretan, Eneko Anduezaren interbentzioa disonantea izan zen. Bi indar majoritarioek paper garrantzitsua ematen diotelako PSeri eztabaida estrategiko honetan, baina berak mespretsatu egiten du eta hitz egin PSOEren arrosaren festan balego bezala. Bere alderdiko kontseilariak zoriontzen ditu aurreko gobernuetan izan dituen erantzukizunak azten dituen bitartean, eta Madrilgo PPek bezala liskar politikorako soilik balio duen hizkera erabiltzen du. Hori bai, abantaila bat du egia esan Anduezak, bazkideek betoa onartzen diotelako herri eztabaida gisa identifikatzen diren horietan. Madrilera eskuina heldu edo ez, eskema hori balazta bada herrialderentzat, eta denok jabetzen gara horretaz. Eskerrik asko Egoi, behin editoriala eginda badakizue azalen errepasoa iristen dela, azalak errepasatzeko nahi ditzi dela, eta etxetik hasiko gara eguneroko moduan, gara egunkariak Pradales lehendakariaren lehenengo politika orokorreko osoko bilkura nabarmendu du. Titularrean, azpimarratu dute autogobernuaren inguruko negoziazioak ekainera arte atzeratzen dituela, eta bartarazi du inboluzio arriskoa dagoela. EH Bilduk akordioaren aldeko jarrera erakutsi du. Argazkian aldiz, Frantziako gobernuaren murrizketa politiken aurkako mobilizazioak ageri dira, Macronen neurriek aurkako grebak milaka herritar ekarri zituelako kalera, Baionan eta Biarritzen ere protestak eginez. Berriak Pradalesek alderdiei autogobernu estatus berriaren inguruan ekainera arteko eman diela nabarmendu du gararen modura. Gai horretan EH Bildure erekitako eskuaz gain bestelako irudi bat ekartzen du azala.
Palestinaren aldeko mobilizazio masiboak Euskal Herriko hiriburuetan. Antolatzaileek Israeli armen blokeoa ezartzeko eskatu dute herritarren babestabala erakutsiz. Deia egunkariak autogobernuaren erreformaren aldeko deia jarri du lehen planoan, Pradalesek ongizatea hobetu nahi duen estatutu berri baten aldeko negoziazioak eskatu dizkie alderdiei eta EH Bilduri eta PPri eskua berriz luzatu die. Argazkian Bilboko aireportuko terminalaren edapena da albiste, La Paloma handituko da eta hegazkinetarako sarbide zuzena izango duten fingerrak eraikiko dira. Noticias de Gipuzkoa egunkariak Pradalesen mezuan nabarmendu du ere, autogobernua blindatzea zinbestekoa dela adierazi du, garai ilunak datozelakoan, EH Bilduk eskatu dio hitzak ekintzetan bihurtitzala. Argazkian Donostiako zinemaldiaren hasiera gaur abiatzen da lehiaketa eta Ester Garziari emango diote lehenengo Donostia saria. Angelina Jolie igandean izango da Donostian bere azken filma aurkezteko. Eta Diario de Noticiasen titularrean osasun gai larria jorratu dute. Adinekoen artean lokutsuen eta alkolaren menpekotasuna gero eta handiagoa dela dio ikerketa batek. Bakardade eta babes sozialik ez da dira arazoaren erdigunean. Argazkian Iruñeko planetarioaren berraikuntzaren lehen urratsak ikusten dira, tornamira aretoa garbitzen hasi dira udaberriko sutelarrien ostean. Noticias de Navarra Nafarrako eguzkariak Zerdan eta Servinabar enpresaren arteko ustezko loturaren inguruko ikerketa judiziala azpimarratu du. Auzitegi Gorenak ezezkoa eman dio sozialistaren egilegitari eta espetxean jarraituko du. Azalean Iruñeko planetarioaren kupula geri da kaltetuta eta berreraikuntza lanak hasi direla jakinarazi dute. El Correok bestalde Pradalesen hitzak ekarri ditu azalean Gazako genozidioagatik enpresak seinalatzea populismoa dela adierazi du. Aldi berean estatutu berria 9 hilabetetan berritzeko beharra azpimarratu du garai ilunak saiesteko. Argazkian Bilboko Palestinaren aldeko mobilizazioaren irudia nabarmentzen da milaka pertsona kalean Israelgo erasoak salatuz. Eta azkenik El Diario Vasco egunkariak estatutu berrirako deia azpimarratu du Pradalesek garai ilunen aurrea hartu nahi dielako. EH Bildu konpromiso mugagabe eskaini du eskuin muturraren aurrean eta gainontzeko alderdien iritziak ere jaso dituzte. Argazkian zinemaldiaren distira dator. Angelina Jolie izango da izar nagusietako bat eta igandean bere filma aurkeztuko du gaur Ester Garziak jasoko du Donostia saria. Informazioaren aria. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, naiz irratian. Paseaba con los labios pintados de otoño oscuro y su jersey de lana, el pelo recogido a destiempo y la brisa ya fría enrojeciendo sus pómulos. Yo la miraba y atenta cuando correteaba por mis calles a solas y me preguntaba cómo era posible que sus ojos tan vivos murieran por ti. Tal vez será que ya puede hacer más feliz que tú.
mis mejores luces. Intentaba aligerarle los pasos, moviendo la tierra bajo los adoquines. La conocí hace ya unos años. Paseaba por el puente con sus botas marrones. Ahora me mira con ojos de alivio y yo la sonrío en cada fachada. Tal vez será que ya no entenderás que una ciudad vestida de azul la puede hacer más feliz que tú. Tal vez será que ya no entenderás que una ciudad vestida de azul la puede hacer más feliz que tú. Yo le ondeo las 3 playas que tengo. Sembraste absurdos su jardín, delirios, Zazpiak eta 42 erlojuan iritsi da tertuliaren garaia, iritsi da asteko azken solasaldia, eta gaur nirekin dauzkat Malen Frantsesena eta Goi Berategi, egunon? Egunon. Lehenik eta bain Malen zorionak. Eskerrik asko. Zurtu betetzea da? Bai. Enekin zorionak, Malen. Eskerrik asko. Jo, Ere zoriondu behar zaio. Jateko zozekarri oso? Bai, gaztatarta. Ole. Ostras. Baina ez da bask cheesecake izango, ez? Ez dakit, labeko gaztatarta, betiko gaztatarta. Zuk egindakoa. Bai, bueno, nik ez, nire amak egin du. Bueno, baina gertuko norbaitek. Bai. Vale. Eta garri dut, sin gluten jandezan. Ze polita. Ze polita, egia esan bai. Ba, jo, Ireia, aitortu behar dizut. Ja, nik amaiketako egarri dut naita pentsatzen getzatetzela gongo. Eske, planteatzen egon ginen, posible da hau egin, ze bere zirina botatzen diogu, eta bota diogu maizena glutenik gabekoa. Bale, orduan barrura. Nola kentzen zaio maizenari glutena? Ez dakit. Maizena hartu irina da. Bai, bakit. Horrek ez du gluten. Hartu irin refinatua, ez? Bai, baina ez dauka... Bueno, karo. Claro, da hartuaren irina, punto. Bai, horrek ez dauka glutena. Ondo, egoizurekin hasiko gara zer ekarri guzu gaur? Ezagutzen zu Atlantikaldia festivala? Bai. Errenteria horretan, atzo hasi zen, eta jendetza izugarria bildu zen. Askotan erakartzen du jendaia lehen egunetik Atlantikaldiak, urtero gero eta gehiago esango nuke, aipamentxo bat baita ere etxonetako lankide bati, Inigo Asensiok jozulako, berak ez da bertan honintzala, baina bertan honintzan darte batez. Eta gero, eguneko kontzertu nagusira joan nintzen, lehenik eta bin, aurkezpena jartzeko esatuko diot Larraitzei, mesedez. Thank you to everyone involved in organizing this wonderful festival. We are truly happy to be here with you today at Atlanticadia Festival. We are Soul Band, a Palestinian band that carries the voice of Gaza and Palestine
to the world through music. Tonight, we are honored to share the stage with talented... Entzuten ari zaretena Soul Band, Gazako bandaren abeslaria da, atzo irekira izugarria izan zuelako Atlantikaldiak, Soul Band, taldea ekarri zuten. Beraiek aurtengo martxoan lortu zuten zerrendatik ateratzea, alegia gatazkaren zatirik handiena bertan igaro dutela, jendetza hori dela eta gerturatu zen hainbeste. Kontzertu nahiko unkigarria izan zela esan behar dizuet, bai nabaritzen zen jendea festarako baino beste zerbaitetarako zeola, negarmalko desente ikusi genituen baitere, eta bueno, aurrera egin baino lehen, beste tartetxo bat jarriko kontzertuekoa uler dezazuen zer den band honek bizi izan duena eta zer den atzean utzi duena. This song, it's called Uladi Asafir Bil-Jannah. My children, birds and heaven. This song, it was written and composed in the tent in Gaza under the sound of bombing. And we are here today to share... Bestak bestea azaltzen zuen abeslariak, atzo abestu zituzten hainbat kantu, Gazan bertan idatzi zituztela bombenpean, eta oso gogorra egin zitzaidan niri pertsonalki, beraien historiak entzutea, hasi zirelako esaten, bati anai bat hil ziotela, beste bati bizilagunak, denek zegaten norbait galdu dutena, norbait hil diotena hobet esan, desalgazatuak hil diona, gehienak bomben azpian, gauza bat errekurrentea da. Eta besteak beste, beraien irudi, zuzendaria izan zuten gogoan, berak etzuelako izan aukerarik ateratzeko Gazatik eta duela gutxi hil zen. Besteak beste ere atzo perkusio joleak ala izan zuen talderekin berriz ere jo lehen aldiz martxotikan, berak ere etzuelako aukera izan ateratzeko hasiera batean, eta duela egun batzuk lortu zuen, Atlantikaldian eskainitako kontzertua izan zen lehenengoa. Eta hoxe, gero baita Arkaitz Miner biolin joleak jo zuen, Inaute Lorrieta ere izan zen holtza gainean. Ni asko ere nintzen luzatu bertan, goizeko posteretan sartzak baditulako bere ondorioak. Baita ere, eta honekin jamaitzen dut, esatea, eta normala dela, baina nolabait nik sumatu nuela jendea oso triste zegoela. Etzien abeste guztiak tristak izan, baina jendea triste zegoen. Hainbat abesti, bigarren abesti bat ere jartzeko esatuko diot Larraitz, eta honekin jabukatzen dugu. Bueno, etengabe Palestinaren askatasunari abesten zioten, eta behin baino gehiagotan ere esaten zuten, nolabait jendeak ez duela zertan bakarrik triste egon behar hobet esan dezuela lastimarik sentitu behar beraiengatik. Egoera oso gogor batetik datoz, bizitzen ari direna infernua lurran da, esango nuke nik, bai Zisjordanian ere, baina bereziki Gazan gaur egun, baina ez gaitezen atxekabean erori. Gazan badago bizirik dagoen herri bat, biziraun nahi duen herri bat, eta hori da hain zuzen ere ospatu behar duguna. Bertan daude, sufritzen, baina bizirik, eta bizirik jarraituko dute. Hori ez dugulako bestelakorik baimendu. Eta bien bitartean mundu osoan zehar palestinarrak daude gauzak egiten. Eta nire mezua gaur da, ez ezagulan lastima sentitu beraiengatik, baizik eta nolabiteko admirazioa sentitu ezagula beraiengatik. Kasu honetan musika banda bat baldin bat Gazakoa, egin dezagun gure beraien min hori, baina egin dezagun gure baita ere beraien musika hori ongi pasatu dezagun, zesandakoa bizitza berriz ere loratuko da, eta Gaza solar batean ere bilakatu badute ere, solarrik antzuenean lore bat loratu daiteke, eta hortik bizitza jaio, eta ziur gaude solarrotan jaioko den bizitza hori ez ere izango 35 pisuko Trump Tower bat. Baina, Atlantikaldiak jarraituko duela gaur ere, bihar kontzertuak izango dira. Nik, begira, honekin batera orain gogoratu nahi, zenintzelako gogoratzen, aipatu nahi nizuen gaur, ostirala, 6etan egongo da bakearen soinu mapa ilustratu bat, Palestinatik Gipuzkoara. Nik parte hartu dut bertan. Bai. Eta, izango da, UNRWAk gidatu du hainbat unibertsitateko ikasleekin, eta, bertan egin genuena izan zen idatzi genituen historia realak, adierazpenetatik abiatuta, beraien historietatik abiatuta idatzi genituen gidoiak, eta bertan entzun ditzakezue gure ahotsak,
kasu honetan toki ezberdinetan, ez? Nik grabatu nuen adibidez ospitaleko erizain baita izango banitz bezala, ez dauzkatela behar material, umeak datoztela, jende hiltzen ari dela, oiuak daude, 1000 gauza daude, eta benetan gonbidatu nahi zaituzet entzutera, eta herritik gidatua izango da, uste dut txoko ezberdinetan, Donostian bertan ere egintzen, eta benetan niri hori grabatzen, bai euskeraz eta bai erderaz da, eta niri hori grabatzen, pilat unkitu ninduen, beraz aukera balin badukazue benetan entzun. Arratsaleko 6etan o 6:30? Arratsaleko 6etan izango da. Esango dugu, pentsatzen dut izenean beharko dela, ez? Ez dakit, begira hori kontua dakit. Atlantikaldia musika baino gehiago ere badelako, egite dituzte bisitak gidatuak, bestelako ekintzak, padel surfa badago esaterako, bai. Padel surfa dago horeretan non egiten. Bai, beharrezkoa da. Oiartzun ibaian, bai, papresaren paretika. Hori beste eztabaida da. Izena eman behar da, Izena eman behar da, bai, horrelako ekintzetan, doakoa dira, sartzen bazarete webunean errex egiten da, eta hori esaten gare ginena, beti badirela beste ekintza batzuk, badago beste bisita gidatu bat, uste larun bat goizan izango dena Manchester txikira bidaia deitzen dena oso gomendagarria, bai, hori da, 11:00 Hori da, eta horeretaren iragan industriala aztertzen duena, malen zugertu bezala, bereziki gomendatzea dizut. Nik esango dut horeretalen oi hartzontzela. Bai, horrela jartzen baldin bagara. Eske, eukitzen genuen batxillergoan, ez da bai da. Oiartzuaren gatik izango badiz ere, Gipuzkoaren ekialde osoa zuen izango zen, ez? Bintzat Donostitik ekialderako zati guztia. Ez pentsa, Oiartzun horrela dagoen bezala maite dugu. Nekoa. Okreto nago Gipuzkoako bigarren udalerrik handiena da. Handienetako bat da, baina uste dut daudela Tolosa, Azpeitia, aurretik daudela. Gipuzkoako handiena Oñati dela. Orduan da Oñati, Azpeitia, Tolosa ere handienen artean dago, Donostia, eta gero Oiartzun. Oiartzunak mende asko hartzen ditu. Herria, Sopolitan. Hoxe, ekintzan dana egiteko Atlantikaldian, hausartzen baldin bazarete padel surfarekin, ze, karo, zu iraia ingurua, zuk horreta ezagutza duzu? Gutxora bera, bakizu ezagutuko duzu papresa fabrika, ez? Ez. Ez, horretara sartzean ez duzu... Kosta la kosta saioan. Claro. Horretara sartzean ez duzu somatu horrela usai berezi bat, txartxarra... Ez, esan barra bukatu usain berezia kaletan usaindu genuena, baina festak zirelako, orduan ez du balio. Madalenak. Bai. Zeonak. Baina bai, horreta delako, uste, korrugado zitsi ostean Azpeitian, izango dela ziorazko Euskal Herrian, herriaren zentroan, fabrika bat daukan herri bakarra, eta fabrika, ez da... Ez da fabrika txiki bat, da... Erraldoia da, zergatik jarretzen duen irekita, galdetu bertan lan egite dutene, baldintzak izugarri onak direlako. Baina, hor parean norbaite ideia ona iruditu zaio padel surf ikastaroak antolatzea. Ibaia ikusten baduzu... Ez da lehenozena ere, Ez da lehenozena, baina Oiartzundik horra aldatzen da pila bat kolorea. Baita ere, zentu horretan mamutetik pasatzen denean. Esan behar da, Oiartzun ibaira doan kaka gehiena Oiartzunen bertan botatzeala. Seguraski. Baina Oiartzuna handia balin badaz, ez espero duzu. Bai, eta beti beraien mugetan dituzte, beti, Oiartzun zen herri politak, gune naturalak, eta poligonoak. Segulakoak. Segulakoak lehenengo, Gipuzkoako lehenengo zentro komertziala izan zen mamut. Eta honena. Ni mamutera izan ez erosketa egitea. Malen Oiartzun baizanik. Honena izango zen bere garaian, gaur egon. Bai, a ber, 70 hamarkan geratu da hor kateatuta, baina ez dakit zergatik... Egoiri balio dio. Bai, eta prezioak kompetituen hori. Eta gainera, ez dakit zergatik, baina duela espalde dituzela tokiko produktorekin hitzarmenak, eta joten zahat, eta, topatzen da produktu freskoa, ona, beste merkatalgune handi batzuetan topatzen ez dena. Ni hilabetean ben juten naiz. Normalan egiten dugu etxe inguruko dendetan erosketa, eta hilabetean ben jutekotan mamutera. Guk barazkiak eta horrela erosten ditugu Laboren. Laboren, bai. Laboren edo baserritekan eramaten ditugu Azpeititik. Ja hasi garen ez publizitatea egiten azaldu pixka zer den Labore. Labore da kooperatiba bat. Eta, badaukate baratza, badaukate, ekartzen dituzte garaiko produktuak, artesanalak dinenak, etxean egindakoak, denetik dago, baina batez ere da tokiko produktua, Euskal Herriko produktua, ona gainera. Oso ona.
eta prezioa ere, esango nuke, Ba, den onerako, bai, oso ondo. Egunon, labore, eta ez horregatik. Ez horregatik. Aize, beste gauzatxo bat dakatu Palestinarekiko elkartasunari tiraka, bi kontutxo aipatzea zu zaizkidala. Lehenengoa, jarraitza utela gurean egunetik egunera mobilizazioak, atzo adibidez hiriburuetan izan ziren, Gasteizen parlamentua inguratu zuten gizakate batekin flotillaren alde, oren txertanengo flotillaren guruko beste aipamentxo bat, baina esatea igandean amaituko dula bere ibilbidea Ibaitik itsasora martxak. Hori da, Endaian. Endaian, eta azken egun hori espero da oso jendetxo izatea, Irunen hasi, Kafen gelditu, Endaiara pasa, eta bertan ere Carrefourren aurrean protesta egin. Ni bertan izango naiz, okera baduzue, joan. Eta flotillaren inguruko beste ipamentxo bat. Larun batean da? Hogeian da, klaro. Bai, bihar bai. Barkatu antolatzaileei eta eskerrik asko larraitz. Bai, bihar, karo, bihar. Bihar da, arrazoi. Bueno, esan duan guztia ongi, baina ez zaitzi baizik eta bihar, bale? Ez zer gertatzen. Jendetxo izango da, ongi da, eta flotillan bakizu nore zagoen gehiago malen. Nor, goizango izan mandiko albiste egoik. Greta kalde egin du. Bai, bombazo informatibo. Antolatzaileekin desadostasun sakonak izan ostean. Eski gainera sakonak, ez da desadostasun, sakonak. Hauen ez nuen espero, Nik bai. Bai, Jende askori da alte egiten flotilletik. Bai, hori bai, baina pertsona hori da... Bai, egia da, bai. Bueno, zango dugu Gretaren berri. Bai. Esango dio, etorri elkarrezketa bat egitera. Nik proposatuko nioke. Proposatu? Gaituko nioke azagatik alde egin duen, eta Zu nahi duzu mamia. Benetako mamia. Hori da. Eta gero baita, bere eiapaindegiaren kontaktua. Zergatik? Ez duzu ikusi nola mozu den hilea? Meme pillo egin dituzte baita ere. Ez dut zer ikusi. Cristobal Colón dirudin. Baize. Eta bai, ala mozu eta jarri... Egia da normalean motxa eramaten duela, ez? Hori da, eta hori baina asko mozu du oso markatuta bezala. Jarri Greta Thunberg, Colón. Bale. Colón. Bai. Baiet. Cristobal Colón dirudin. Eta jendeak... Ez noen hau, espero. Meme asko egin dira baita ere, Greta Thunberg gaixoa, jundala kolonizazioaren aurka borrokatzera, kolonen gixara karakterizatuta. Wow. A ber, baina argazki horretan oso gaizki agertzen delako, bestela okerragoa izan zitzaken. Bai, noski, hori beti. Hada apur bat Playmobil. Bakit hate asko erakartzen duela, baina nik argi dut, gora Greta. Ez dago flokitia, baina ondo. Gora. Gaur Iker ez dago, eta orduan esan dut, nik ekarriko dut kanta. Eta atzo egoizu etzinen ego, baina Ikerrek egin zuen kantaren, ezakit konturatu zinen, bai. Atzoko ikusita nik gaur kontra egitea pentsatu dut, Ikerri, ez dago hemen, baina esango diot gero. Eta ekarri dut guztiz kontrako artista bat. Atzo bere urteak izan ziren, nire artista guztukoenetako bat da, Alex Warren ezakit ezagutzen duzuen. Bere kasua izan zen, txikitatik, pobrezian bizi izan da, gaztaroan gurasoa galdu zituen, kotxe batean bizitzen hasi behar izan zen, bere neskarekin hasi zen, neskak lagundu zion, musika munduan hasi zen, eta orain sekulako buma izan du bai Estatu Batuetan eta bai, Europa mailan, eta bere kanta batek ara dizuet. Opa. Astelehenean ikusiko dugu elkar, eta honekin bukatuko dugu. Asteburuan. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my love, I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. You laying me down till we're dead and buried on the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild. We'll be ordinary. You got me kissing the ground, we'll be sanctuary. Shadow me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found. Hallelujah, on this side of heaven's gate. Oh my
Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Imanol Pradalesek ekainerako utzi du autogobernua. Politika publikoa la autogobernua bera izan dira, Euskal Autonomia Erkidegoko politika orokorreko eztabaidako aipagai nagusiak. Lehendakariak inboluzio arrisku ezoartarazpen nabarmena egin duelarik. Iraia Kanbra, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleak, goizeko hitzartzean lehendakariak egungo testuinguru geopolitikoaren analisi sakona egin du eta testuinguru horretan sartu ditu joera autoritario ala birzentralizatzaileak. Garaiak eskatzen duen itun berriaren elkarrizketak ezin dira sinedie luzatu. Mundua azkardoa, behar handiak ditugu eta ezin dugu geldi geratu. Bizi dugun egoera politikoak aukera bat ematen digu eta aukera hori baliatzea dagokigu. Kurtso politiko honetan aurrera pauso nabarmenak ikusi behar ditugu eta etorkizuneko autogobernuaren oinarri berriak adostu behar ditugu. Hauei heldu diete EH Bildu eta PSeko Peio Txandiano eta Eneko Anduenzak, hori bai, bakoitzak bere moduan. Testuinguru historiko honek eskatuko ditu salbuespeneko gauzak egitea. Ezoiko politikak aplikatzea. Ezoiko neurriak hartzea. Que frente a esos nubarrones que son el Partido Popular y Vox, hay una ventana de oportunidad, que no es otra que este gobierno de España. Erantzunan, Imanol Pradales lehendakariak lehentasunezko lantzat jo du Lakuako gobernuaren osasuna, bere hitzetan gobernantza bakarra elikatzea eta zaintzea bere lehentasuna dela esan du. Bi alderdi ezberdinez osatutako gobernu bat gara eta gobernantza bakarra daukagu. Hori zaintzea eta elikatzea da nire lehentasuna. Nire lehentasuna. Bi alderdi ezberdinez osatutako gobernu bat gara. Eta iraiak 18 honetako bestelako albiste nagusia bada ere milaka lagun Ipar Euskal Herriko kaleetan irten direla austeritatearen aurka. Frantziar gobernuak agindutako doikuntza politika salatu dute baita ere estatu osoan intersindikalak deitutako greba eta mobilizazioetan. Baionan milaka herritar batu ditu manifestazioak eta Biarritzen ekintza bat gauzatu dute goizean. Lanuztearen eragina sumatu da garraio, hezkuntza zein osasun arloetan. Eta Gaza hiriko esku hartzeak gehiago du txikiziotik konkistatik baino. Hirian mantentzen diren milaka palestinarrak dira Israelgo armadaren egungo oztopo nagusiena eta hauen kanporaketa zein txikizio osoa dira lehentasun nagusi. Hala ere, txikizio molde hauek soldadu gehiago eskatzen dute. Atzo bombardaketek ez zuten etenik izan eta 48 lagun hil dira azken 24 orduetan. Zerrendako hegoaldera doan errepidea IESean dabiltzan zibilez lepo dago, oinez autoz ala astoek tiratutako gurdiekin doaz. Israelgo armadak baieztatu duenez, 350.000 lagunek Gaza hiria utzi dute. Eta horiek ala, Amnesty International taldeak KAF enpresari Israelen konplize izateri usteko eskatu dio. Gobernuz kanpoko erakundeak oroitarazi du 2019 geroztik Lakuako exekutiboak Kutxabankek ala Maioralek enpresan parte hartzen dutela. Giza eskubideekin dituzten obligazioak betetzeko eta proiektua alboratzeko erreklamatzeko eskatu diete. Eta Euskal Herriko beste albiste esanguratsu bat ere, 300 ikertzaileek baino gehiago errefuxiatu dute Urdaibaiko Guggenheim Museoaren eraikuntza. Era berean, erakunde konpromiso falta ere salatu dute. Sinatzaileetako bat, Arantza Aldeazabal, EHUko biologia zientzietan doktoreak Urdaibain museo bat eraikitzea akats bat dela nabarmendu du. Argi dagoena da, Urdaibain museo bat eraikitzearen erabakia guztiz kontra dagoela. Justu kontrako norabidean doala. Beraz, ulertezina egiten den zerbaikan. Ikerlarion ikuspuntutik behintzat, ulertezina. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideetan bada nabarmentzeko jazoerarik. Istripua izan da GIOG errepidean, Donostian Bilboko norantzan, errei bat itxita dago eta autopilaketak daude beraz kontuz puntu horretan. Adibili beraz txoko horretatik igaro berri izanez gero, eguraldiari dagokenez esango dugu lainoa eta lanbroa nagusi dela gaurko honetan Euskal Herrian, xetasun guztiak, Ikerri Barluzeak. Ostiral honetan eguraldiak zertxobait ez egonkortzera egingo du. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ostarteekin tartekatuko dira, hodei hauek mendebaldetik ekialdera mugituko dira, eta naiz eta zerua zikinagoa agertu orokorrean ateri utziko dio. Arratsaldeko lehen orduetan eta
nahiko eguraldia atsegina nagusituko da, baina pixkanaka barnealdetik barna bero-hodeiak garatuko dira, eta arratsalde erditik aurrera hemenka modu isolatuan ekaitz zaparradaren bat edo beste izango da. Orokorrean, esan bezala, nahiko sakabanatuak izango dira, eta ez dirudi oso indartsuak izango direnik. Haizeak hego-ekialdetik joko du eta bolada zakarrak utziko ditu, bereziki haizegunetan, mendi inguruetan eta gehien bat lurraldearen ekialdean. Temperatura minimoak gora egingo dute eta goiza oso epela izango da, minimoak 18 eta 22 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute edo akaso gradutxoren bat jaitsi egingo dira. Kantauriar isurialdean 30 eta 36 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurialdean 32 eta 35 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki mendebaldean. Larraitz teknikan irailak 19 da, ostirala. Politika orokorreko eztabaidak ez du aurreikusiak zeuden aurreikuspenei erantzun. Imanol Pradales lehendakariak etorkizun beltza irudikatu eta honen aurrean prestatzeko deia eginarren arratsaldean gobernu koalizioaren babesa lehenetsi du. Ezoiko hastapena izan du politika orokorreko eztabaidak. Imanol Pradales lehendakariak minutu bateko isilune askatu du Gazako genozidia salatuz. Osoko bilkura hau Gazan ikusten ari garen genozidioa salatuz hasiko dut. Asalduta, nekatuta eta nazkatuta gaude. Biolentzia honek samina, amorrua eta ezintasuna eragiten digu. Horregaitik gaur Netanyahu eta bere gobernuari ozen esaten diogu aski da. Hala ere, arratsaldeko sesioan lehendakariak apaldu egin ditu Gazarekiko aldarrikapenak. Oposizioko alderdiek gogora ekarri dute Lakuako exekutiboak KAF enpresaren 3% jabe dela eta ondorioz Pradalesek euskal enpresak ez seinalatzeko eskaera egin du. Ni las empresas, ni la universidad, ni las instituciones vascas somos cómplices, ni mucho menos responsables. Cuidado con la impostura, cuidado con el postureo demagógico, cuidado con los señalamientos, porque conocemos de eso mucho en este pueblo. No instrumentalicemos el drama que vive el pueblo palestino. Goizeko hitzartzean lehendakariak egungo testuinguru geopolitikoaren analisi sakona egin du eta testuinguru honetan sartu ditu joera autoritario ala birzentratzaileak. Hauei heldu diete EH Bildu eta PSko Peio Txandiano eta Eneko Anduezak, hori bai, bakoitzak bere moduan. Testuinguru historiko honek eskatuko ditu salbuespeneko gauzak egitea. Ezoiko politikak aplikatzea. Ezoiko neurriak hartzea. Que frente a esos nubarrones que son el Partido Popular y Vox, hay una ventana de oportunidad que no es otra que este gobierno de España. Eta erantzunean Imanol Pradales lehendakariak lehentasunezko lantzat jo du Lakuako gobernuaren osasuna, bere hitzetan gobernantza bakarra elikatzea eta zaintzea da bere lehentasuna. Bi alderdi ezberdinez osatutako gobernu bat gara eta gobernantza bakarra daukagu. Hori zaintzea eta elikatzea da nire lehentasuna. Nire lehentasuna. Politika orokorreko eztabaidak erreakzio ugari eragin ditu, naiz irratiko mikrofonatik ahotsan hitzak ere igaro direlarik. Jose Ramon Bengoetxea EHUko errektoreak herriaren onerako akordiak beharrezkoak direla adierazi du. Bai, ala espero dezagun, herri mailako akordio nagusiak har daitezela legebiltzarrean eta Jaurlaritzak eta lehendakariak aurkeztuko duen programazioaren aurrean, espero dezagun herri adostasun handiena egon dadila herriaren onerako. Azpimarratzekoa den gai bat da Pradalesek ez duela behin ere aipatu pentsiodunen mugimenduak aurkeztutako herri ekimen legegilea. Ana Mezo mugimenduaren kideak adierazi du pentsiodunak gaur ere legebiltzarrean egon direla haien haserrea adierazteko, izan ere herri ekimen legegileak ez dirudi tramitera onartuko direnik. Haserrea ere erakutsi, jakingo dozuen alez, joan den astean, gobernu osatzen duten bi taldeek, PSek eta PNVek, informe juridiko batean oinarrituta, esan dute urrengo pleno, 25ean izango dan, urrengo pleno horretan, eta gure herri ekimen legegile, pleno horretan egongo da, pleno horretan ezezko boto emango dutela, gure herri ekimen legegilea hau tramitera sartzeko.
Pentsiodunena ez da eguneko protesta bakarra izan, Gasteizko lorezainek lan baldintzen hobekuntza aldarrikatu dute eta lab sindikatuak enplegu publikoan euskara defendatzea. Halaber, eguerdian 10 lagunek legebiltzarra inguratu dute euskal instituzioek Gazako genozidioarekin duten konplizitatea salatzeko. Eta atzoko hitzartzen errepasoa ere hasiko dugu ondorengo minutuetan, izan ere Gaza gogoan eta bere gobernuaren ibilbidea defendatuz jardun du Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak bere politika orokorreko lehen eztabaidan. Autogobernuaren oinarri berriak ikasturte honetan adostu behar direla nabarmendu du, beharra eta aukera dagoelako, baina hori bai, autogobernuaren bueltako bilkura erronda ekainerako jarri du. Jon Tellaria. Palestinara begira abiatu du Imanol Pradalesek bere lehen politika orokorreko eztabaida. Osoko bilkura hau Gazan ikusten ari garen genozidioa salatuz hasiko dut. Asalduta, nekatuta eta nazkatuta gaude. Biolentzia honek samina, amorrua eta ezintasuna eragiten digu. Horregaitik gaur Netanyahu eta bere gobernuari ozen esaten diogu aski da. Eta ez usteko keinu batekin, Israel-Palestinan gauzatzen ari den genozidioa salatzearekin bat, minutu bateko isilunea eskatu baitie legebiltzarrean elkartutakoei. Hori lehen keinua, bigarrena, hizkuntzaren autuari dagokiona. Hoy el número de conflictos armados en el mundo es el más alto desde la Segunda Guerra Mundial. Diosala amaituta gaztelera nagusitu baita bere hitzartzean eta ia 2 ordu zala kudeatu ditu bi hizkuntza ofizialak gaztelera zazalduz neurri eta helburu nagusiak eta euskararentzat keinu eta zeharkako erreferentzia. Munduaren argazki iluna egin du Pradalesek. Olvidar la anterior. Y ante todo esto nos ocurre algo muy humano. Nos desorientamos. Argazki horretan, China, Trump, Putin eta Netanyahu aipatu ditu eta horren aurrean Europaren ezina eta ahulezia ere azimarratu ditu. Gurera etorrita transizio garaiko errelatuari keinua zirudiena Frankoren aurrean bere burua sutan bota zuen Joseba Elosegi jeltzalea gogoan. Gure herriaren askatasuna defendatzeko bizitza sakrifikatu zuen belaunaldi baten semea izan zen. Belaunaldi horrek benetako pazientzia estrategikoa izan zuen, bakea eta tolerantziagia bihurtzeko. Gerra galdu zutenek pazientzia estrategikoa izan zutela esan du Pradalesek 70ko hamarkadako euskal matxinada existitu ez baliz bezala mintzatuz. Autogobernua hitz egitean tonua serio jarri du, betiko zain ezin daitekela egon esan da eta adostasun berri eraikitzeko unea orain dela nabarmendu du. Garaiak eskatzen duen itun berriaren elkarrizketak ezin dira sinedie luzatu. Mundu azkardoa behar handiak ditugu eta ezin dugu geldi geratu. Bizi dugun egoera politikoak aukera bat ematen digu eta aukera hori baliatzea dagokigu. Kurtso politiko honetan aurrera pauso nabarmenak ikusi behar ditugu eta etorkizuneko autogobernuaren oinarri berriak adostu behar ditugu. Ohiko legez bere exekutiboak egindako lanak goraipatu ditu eta neurri zerrenda luzea aurkeztu du, naiz eta iragarpen zaharrak berri gisa ere saldu dituen, adibide garbiena gurasotasunagatik emandako laguntzen ingurukoa. Gaur iragartzen dut, umeen jaiotzagatik 200 euroko diru laguntzak 4 urtera arte luzatuko direla. Iragarpena gaurkoa zela zioen arren, pasaden martxoan orain dela urte erdi iragarpen berbera egin zuen Lakuako gobernuak. Beste ideia pare bat nabarmentzeko bere hitzartzetik, batetik ongizate emozionalari eman dion garrantzia. Ongizatea ez dago individualismoan, ez da selfia, talde argazkia baizik. Ez dago neurrigabeko kontsumismoan. Ez dago sare sozialek sarritan irudikatzen duten fikziozko zoriontasunean, gertutasunean, konfiantzan, elkarlanean, giza-harremanetan oinarritutako munduan dago. Eta bere hitzartzearen amaieran nabarmendu duena nazioarteko eta bertako egoeraren aurrean kontratu sozial berri bat aldarrikatu du. Kontratu sozial berria behar dugu, dimentsio emozionalaren eta komunitarioaren begirada txertatuko duena. Sinetzi dezagun beraz gure gaitasunetan, gure aukeretan. Kontratu sozial berriak autogobernu indar berritua eskatzen du. Gure nazioak behar dituen gaitasun politikoak osatzeko eta zabaltzeko. Eta Pello Txandiano EH Bilduko eledunak Pradalesen diagnostikoarekin bat egin du, alegia ultraeskuinak bultzatutako garai ilunak etor daitezkela. Honi aurre egiteko EH Bilduk Euskal Herria defendatzeko mugari gabeko lankidetza eskaini du eta ikasturte hau inflexio puntua izan daitekela ere nabarmendu du. Otxandiano, Koñatzaizburu.
garai latzak datozela eta elkarrekin adostu eta lan egitea proposatu dio Gasteizko Parlamentuko oposizio buruak Pello Otxandianok Imanol Pradalesi. Horretarako rol aktiboa eta lidergo instituzionala eskatu dizkio. Desberdintasuna dituzten eremuetan akordio partzialak egitearen alde mintzatu da. Kritiko agertu da bestalde gaur egungo eredura ekarri gaituzten politikak errepikatzeari, errezeta berak ezin direla erabili esanaz eta EH Bilduk baduela horren alternatiba. Hau da nolabait Otxandioren hitzaldiaren laburpena. Palestinako genozidioa salatuz, diskurtsoetatik haratago erabakiak hartu behar direla esanaz abiatu du bere hitzaldia eta gizartea gai honetan egiten ari den protesta eta aldarriak kritikatuz entzun diren gobernuko ahotsak salatu ditu. Espainiara estatuan PPek eta Voxek bat egin eta gobernu osatuko balute ultraeskuinaren erreakzioan aurrerapen sozialak Euskal Herritarrak arriskuan leudekela uste du hain zuzen eta hori aurre egiteko neurri bereziak hartu behar direla. Horretarako Euskal Agenda garatzearen alde egin du, hala estatus berria horri aurre egiteko tresna egokia dela defendatu du Pello Otxandianok. Gure autogobernuaren berritza baitelako egin dezakegun inbertsio politikorik onena ultraeskuinaren aurrean. Izan ere gure autogobernua, gure identitate politikoa eta gure herri izara defendatu beharko badugu ultraeskuinaren aurrean, behar dugu autogobernu berri baten inguruko akordio politiko berri bat. Herri batek defendatu beharko duelako autogobernu hori baldin eta zuk aipatutako testu inguru historikorik gertatzen bada eta esan bezala gerozta errealagoa da. Horretarako subira utzaz eta autogobernuaz hausnarketa nazionala proposatu du eta ondoren estatuko indar soberanistekin eta aurrerakoiekin fronte bateratua osatzea eskuin muturari aurre egiteko. Euskal Agenda 4 puntutan zehaztu du, akordioak egin daitezkela uste du hezkuntza, euskara, klima politikak eta administrazioa berritzea. Enplegu publikoaren legearen erreformaekin jar gaitezen ados. Impensabela litzateke eta ridikuloa litzateke gaur lehendakariak egin duen diagnostikoa egin eta gero zuek, baita zuek ere, eta gu ados ez jartzea ofensiba oldarraldi judizial baten gainean hartu beharreko neurri juridikoen inguruan. Gu proposamen bat egin dugu. Segurtasun juridikoa daukala uste dugu baietz. Eta kotejatu dugu proposamen hau adituekin aste honetan bertan. Egin dezagun eztabaida hori eta iriz gaitezen akordio batera gure hizkuntza perfilen sistema blindatzeko epaitegien aurre. Euskararekin lotuta oldarraldi judizialari aurre egiteaz gain, hizkuntza plan estrategiko berri bat behar dela iritzi dio. Hezkuntzan berriz, hezkuntza lege egin zen bai, baina gero betetzen ez delari uste du, deitzen diren hezkuntza batzordeak edukiz usturi daudela uste du Otxandianok. Eta bertan jasota daude segregazioen kontrako jarduketak. Eta ados gaude, balioetan eta printzipioetan, eta bizioan eta misioan, eta politika zeintzu diren funtzionatzen dutena segregazioen kontra badakigu. Orduan, ezin du pasatu beste urtebete rotondan bueltaka, eramen dezagun hau terrenora, proposamen zehatza. Aukeratu ditzagun 3 udalerri, bat EH Bildu gobernatua, beste bat PNV gobernatua, beste bat PS gobernatua, eta egin dezagun ariketa hori, baina komunitatean. Hori bai, etxebizitza arloan bezala, etxebizitza krisian dagoela aitortu bai, baina horretara eraman gaituzten politikak errepikatzearen kontra hitz egin du. Eta hemen ezer ez da naturala. Hemen erabaki politikoa daude oinarrian. Politika jakin bat, politika ekonomiko jakin bat. Hau da, etxebizitza larrialdien baldin bagaude. Izango da, etxebizitza politika jakin bat aplikatu delako eta horrek alternatiba bat badaukalako. Beraz, diagnostikatu beharko da zer den gertatzen ari dena momentu honetan. Eta datuek esaten digutena da gertatzen ari dena dela, etxebizitza bihurtzen ari dela geroz eta gehiago espekulazioa bideratutako ondasun bat. Eta hori dela hain zuzen ere prezioak goraka bultzatzen ari dena. Beraz, hor badago politika bat, eta politika hori da neoliberalismoa. Da, merkatuari aitortzea erabateko nagusitasuna. Beraz, merkatua da etxebizitza eman behar diguna. Eta beraz, merkatuaren logikaren bidez antolatu behar da merkatuaren etxebizitzaren merkatua. Osakidetzan esaterako, negazionismotik arazo bat dagoela aitortzera salto egin du Lakuako gobernuak, baina osasun ituna konponbide lortzeko baino, iritzi publikoa lasaitu eta bide horretara, bide batera, bideratzeko ez ote den ohartarazi du. Eta horrela, segurtasunaz edo industria politikak ere aipatu ditu. Oso kostiente gara osakidetzan arazoak ez dira egun batetik bestera konpontzen, eta beraz, planteatu ditzagun behar ditugun politika eta egin ditzagun gauzak ondo zentzu hortan. Segurtasunari dagokionez, jarraitzen dugu ukazioaren fasean. Uste dugu, estali ezina dela arazo bat daukagula. Industriari dagokionez. Pasatu gara fase batetik, non egiten zen, egin ziteken industria politika ikonena zen, ekizititzen ez zena,
fase batera, non onartzen den industria politika aktibo bat behar dela. Hitzaldiaren amaieran Otxandionak adierazi du ez dela nahiko EAJ eta PSE gehiengo edukitzea parlamentua nahi duten egiteko, gizarte politizatua eta hortzimuga konpartitua eskatu ditu. Eta PSeko idazkari nagusieneko Anduesarentzat ongi funtzionatzen duen guztiak PSeren bultzadagatik da. Goraipamenetatik ordea arantza asko ere badaude. Autodeterminazioa aipatzen duen estatutu berririk ez du babestuko, txiki eta egi erreferenteak direnik ukatu du eta hizkuntza politikaren aldaketak zalantzan jarri ditu baita ere. EAJak eta PSek orsatzen duten gobernuan, beti esan izan dueneko Anduezak, eurak direla subirautzaren bidea jeltzalei moztu diena eta baita bere hitzaldi ere probestu du, bere alderdiko kontseilariek egindako lana defendatzeko. Eta hain zuzen, politikoki, bereziki, gakoa dena, independentzia dota erabakitza eskubidea bera ere, hause planteatu dezaken testurik ez duela babestuko ere esan du beste behin. Ez du funtzionatuko independentziak erronka demografikoak konpontzeko. Ez du funtzionatuko gure ikasleek eskola publikoan dituzten emaitzak hobetzeko subiranotasunaren irtenbide magikoak. Ez du funtzionatuko euskaldunak beren hizkuntzaren aurkako konplo baten biktima gisa aurkesteak. Eta ez du funtzionatuko beti errudunak etxetik kanpo bilatzeak. Esan du ere txiki eta egi frankismoko biktimak izan zirela, baina ezin direla beraiek erreferentetzat hartu. Eta Sumarreko Jon Hernández oso kritiko izan da Pradalesen gobernuarekin eta autokritika falta eta bere burua loriatu izana gaitzetsi du. Para nosotros el debate estatutario no se puede hacer en abstracto, sino para hablar de cómo se utilizan las competencias y el autogobierno, porque es ahí donde vemos diferencias sustanciales con el gobierno del señor Pradales. Javier de Andrés Pepeko eledunak batik bat Madrileko diskurtsoak ekartzeko probestu du bere hitzaldia eta Otegi sanchismo eta barra aipatu ditu eta migrazioaren aurkako diskurtsoa egin ere. Euskadi tiene más autogobierno que otras comunidades españolas, que han sabido crecer y aprovechar sus oportunidades mucho mejor que Euskadi. Con menos autogobierno, con menos capacidad fiscal y financiera, con menos competencias. Y nos han adelantado. Ustedes han demostrado que más autogobierno no es mayor bienestar. Eta arlo politikotik ere esango dugu alternatibak 2028 urtea bitarte alderdia zuzenduko duen koordinadora nazional berria hautatu duela, ezoiko batzarrean ezkerretik hegemoniak leian jartzeko alternatiben eraikuntza aldarrikatu dute. Hainbat hilabetetako barne prozesu baten ostean mundua mugitzeko laguntza puntuak dokumentua adostu eta koordinadora nazionala berritu dute. Maria del Río, Aie Moscoz, Ailen Marinero, Jorge Carballo, Javier Zulaika eta Claudia Benzelagok zuzenduko dute alderdia modu asamblearioan. Alternatibak Euskal Herria Bildun batzen den Euskal Ezkerra batzeko baliabide izan nahi du. Herri propio eta guzti subiranoa lortzeko deia egin dute, mugetatik harago joango diren justizia sozialak, askatasun, berdintasun eta elkartasuna bezalako balioak aintzat hartuta. EH Bilduk eremu sozialean aurrera egin dezan, mugimendu sozialistarekin batera artikulazio politikoaren sustapenean jardungo dute alternatibako kideek. Informazioaren aria, naiz irratian. Milaka lagun Ipar Euskal Herriko kaletara irten dira austeritatearen aurka. Frantziar gobernuak agindutako doikuntza politikak salatu dute 1.000.000 lagunek estatuan intersindikalak deitutako greban eta mobilizazioetan. Ipar Euskal Herriari dagokionez ere mobilizazioak egon dira. Baionan milaka herritar batu ditu mobilizazioak eta Biarritzen ere ekintza bat gauzatu dute. Lanuztearen eragina bereziki somatu da garraio, hezkuntza ala osasun alorrean. Saloa Badiola. Intersindikalak mobilizazio masiboa deitu du estatu frantsesaren aurrekontua itxaropenean, justizia sozialean eta justizia fiskalean oinarritu dadin lortzeko. Goizeko lehen orduetan istiluak egon dira, grebalariek Miarritzeko Hoteldu Palaseko sarrera blokeatu ondoren. Aipatu bezalaxe, 10:00 hasi da manifestazioa Baionako tren geltokiaren aurrean eta jende andana bildu da azken erabaki politikoen aurka. Baionako kaleak hartu dituzte eta Santesprit zubia zeharkatu ondoren suprefeturara jo du hiriguneko kaleetatik igarota. Manifestariek lehen geltokia CFTD Mercedes Graciet enpresaren atarian egin dute. Une nouvelle réforme de l'assurance chômage. 4e en 3 ans.
Justizia soziala eta fiskala eskatu dute. Gobernu aldaketak ez duela ezer berrik ekarriko nabarmendu dute, hori ez dela auzia esanaz. Aurrekontuak bizitza eta egunerokotasuna errespetatu behar duela aldarrikatu dute. Peio Dufo Euskal Herria Baiko diputatuak ere manifestazioan hartu du parte. Jendearen erantzuna ikusirik emaitza argi dagoela adierazi du. Makronismoaren porrota argia dela aipatuz. Les blocages, c'est un mode d'action qui montre qu'aujourd'hui, le peuple en a assez. En fait, on le prend pour un imbécile. Il a voté, il a donné... Halaber, protestetan parte hartu dutenen kriminalizazioa salatu du, protestetan indarkeria ekintzarik ez dela egon azpimarratuz. Blokeoa herrian azkatuta dagoenaren erakusle dela aldarrikatu du. Moi, j'ai fait partie de certains blocages à une époque sur la réforme des retraites, il y en a eu. Et aujourd'hui, ce qu'on constate, c'est qu'il y a une volonté de criminaliser ces blocages, alors qu'ils font de mal à personne. Il n'y a pas eu un acte de violence, il n'y a rien du tout. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 8:25, gaur ere Gazako egoera nabarmendu beharra dugu izan ere, Gaza hiriko esku hartzeak gehiago du txikiziotik konkistatik baino. Hirian mantentzen diren milaka palestinarrak dira Israelgo armadaren egungo oztopo nagusiena eta hauen kanporatzea eta txikizio osoa dira lehentasun nagusi. Babesi gabe, jakiri gabe, ala osasun arretarik gabe, Gaza hiriko zibilak Israelgo militarrentzako helburu erraza izango dira. Soldadu eta politikariek Gazan ez dagoela errugaberik sinesten dute. Pierre Rasu ikertzaileak Le Figaro egunkarian esan du helburua albezain beste pertsona kanporatzea eta guztia suntsitzea dela. Bertan bizitzea ezinezko bihurtu arte, horixe aurreratu zuen Bezalel Smotrich finantza ministroak. את שלב ההריסה, שהוא תמיד השלב הראשון בהתחדשות העירונית עשינו, עכשיו צריך לבנות. Gazako zerrendan aukera inmobiliarioa bihurtzen dabiltzala baieztatu du, hala ere txikizio moldauek soldadu gehiago eskatzen dute. Atzo bombardaketek ez zuten etenik izan eta 28 lagun hil dira azken 24 orduetan. Zerrendako hegoaldera doan errepidea iesean dabiltza zibilez lepo dago. Oinez, autoz ala astoek tiratutako guardiekin doaz, Israelgo armadak baieztatu duenez, 350.000 lagunek Gaza hiria utzi dute. Eta Nafarroa zeharkatu ostean Ibaitik itsasora martxa Gipuzkoa eta Lapurdira heltzear dago. Ostiral arratsalde honetan Irungo kafeko fabrikara helduko dira manifestazioan eta bihar Hendaian bukatuko dute mobilizazioa. 11 etapaz osaturiko ibilbideak funtsezko 2 helburu izan ditu, elkartasun sareak ehuntzea eta Euskal Herriko enpresa erakundek sionismoarekin dituzten konplizitateak agerian uztea. 9. etapa izan da ostegun honetakoa, Doneztebetik berara, Liria Asensioak eman du Palestinako herriak etxera itzultzeko duen eskubidea simbolizatzen duen urre koloreko giltza eta Labiaga ikastolatik gure aurrak ere badirela aldarrikatu dute eta Inaxio Agar artistak txalapartaz girotu du martxa bere etxeko balkoitik. Mobilizazioak Irunera egingo du salto ostiral honetan, KAF enpresara bitarteko manifestazioa egingo dute, enpresa honek Jerusalengo tranbiaren eraikuntzan duen parte hartzea eta estatu sionistarekin kolaboratzea salatzeko. Eta larun batean berriz, azken etapan Hendaiara helduko dira, itsasoara heltzerekin batera, hiriko Karrufurreko aurrean elkarretaratzea deitu dute antolatzaileek. Egitasmoari amaiera emateko egitarau zabala ere aurreikusia dago. Eta nabarmendu dugu KAF enpresa eta honen baitan Amnesty International taldeak KAF enpresari Israelen konplize izateari usteko ere eskatu du. Gobernuz kanpoko erakundeak berriro seinalatu du KAF enpresa Gipuzkoarrak Gazako genozidioa errazten duten enpresa gisa. Jerusalemen egiten ari diren proiektua gelditzeko eskatu du Amnesty International taldeak. Bestalde, gobernuz kanpoko erakundeako oroitarazi du 2019 geroztik Lakoako exekutiboak Kutxabankek ala Maioralek enpresan parte hartzea dutela. Giza eskubideekin dituzten obligazioak betetzeko eta proiektua alboratzeko erreklamatzeko eskatu diete. Informazioaren aria.
Eta Bianako Printzea erakundeak Iruñako erorien monumentuaren erreforma onartu du. Monumentuaren babesa aldatzeko txosten argitaratu du, eraikina memoria eta bizikidetza espazioa bihurtzeko ezinbesteko urratsa. Gaur daño erorien monumentuak zuen legezko babesa aldarrikatuko da eta horren ondorioz barruko kupula eta arkuak kentzeko baimena eman du. Dena den, pinturak babestuak izango dira ikerketarako baliatuko direnak. Iruñeko udalak urrengo urratsa eman beharko du txostenari argi berdea emanez. Adituen batzordeak bitartean proiektu memorialistikoa irudikatzen jarraitzen du. PSNek lehen lanak datorren urtean hastean nahi du, naiz eta beharrezkoa izango den udala aurrekontuetan berariazko partidak bideratzea. Eta baita ere, arlo memorialistikotik zerresana duen protesta bat ere aipagai. Sortuk Euskal Herriko askatasuna aldarrikatu baitu, Kuelgamureseko erorien aranean 2 pankarta eskegi ditu, korapiloa eskatzeke dagoela oroitaraziz, txiki eta otaegiren fusilamenduaren urteurrenaren karietan. Goizeko 8:00 jango dira. Informazioaren aria, naiz irratian. Arlo ekonomikoa ere aipagai goiz honetan, labek eta ela gutxiegitzat jo bai dute langabezia prestazioen eta langabeziaren subsidioaren kudeak eta lakoari transferitza eta enplegu politika aktibo eta pasibo guztiak hemen erabakitza aldarrikatu dute. Erabakiak lanbidek dituen gabeziak erakusteaz gain, sepeko langileak ez direla kontuan hartu ere salatu dute bi sindikatuek. Labe gogorazi zuen 26 urte behar izan direla transferentzia hau gauzatzeko. Transferentzia berez positibotzat jo dute, baina osatu gabea dela iruditzen zaie. Langile klasearen aldeko politikak gauzatzeko. Izan ere, transferentzia partziala da laben ustez gizarte segurantzaren araubide ekonomikoaren kudeaketaren transferentzia egiteke baita oraindik. Izan ere, oraingoz Espainiako gobernuak finkatuko ditu prestazioen zenbatekoa iraupena eduta onuradunen bete beharrak. Ildo beretik elak adierazi duenez albisteari eman nahi zaion garrantzia gorabera, transferentzia hori estatutuen arabera dagokionaren zati txiki bat baino ez da. Eta ondorio estatu du sindikatu honek argi eta garbi ez dela nahikoa transferentzia honekin, langabeziagatiko prestazioen eta subsidioen kudeaketa baina ez delako eskualdatuko. Eta nabarmendu beharra dugu etxe bizitza bera ere, nola ez, etxe bizitzari bideratutako gastua bada Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen erena. Iaz, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek gehiago gastatu zuten aisialdian, baina hori bai, esan moduan diru gehien etxe bizitza ordaintzara bideratzen da beti, bataz beste 13.000 euro urtean. Inkesta horrek dioenez gastua berdin mantendu da. Etxe bakoitzan batez beste 36.313 euro gastatu ziren 2024an aitzineko urtean, baina apenas 18 euro gutxiago. Aisialdiaz gain, aseguruen eta finantza zerbitzuen kostua 9,9% handitu da, urtean 1.271 euro iristeraino. Etxeko diru sarreren iturriari begiratzen badiogu norberaren konturako langileak eta jabetzak eta kapitalak emandako errentetatik bizi direnak dira gehien gastatzen dutenak. Urtean 41.845 euro. Besteren konturako langilek aldiz 37.998 euro gastatu zituzten batez beste. Azkenik pentsiodunek diru laguntza jasotzen dituztenek eta diru sarrera finkorik ez dutenek gastatu zuten gutxien 33.278 euro. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 8:22 nazioartera begira jarri berra dugu, izan ere Kubako gobernuak estatu batuen blokeo ekonomikoa salatu du berriro ere eta oraingoan argindar eta ur hornidurako etengabeko mozketak horren ondorio zuzena direla ere nabarmendu dute. Bruno Rodríguez atzerri ministroaren hitzetan blokeo hauek finantza baliabideak lortzea galarazten du eta honen bestez irla ez da gai sare elektriko zarkitu eta ondatua konpontzeko. Xehetasun gehiago jasotzeko gurekin da ere Egoi Belategi, egunon. Egunon pei, egunon entzule guztiak, pasaden asteazkenean argindarri gabe gelditu zen Kubaren eguneko 57 eta egun horretako ura eteteak pentsa 3 milioi pertsona baino gehiagori eragin ziela. Ustekabeko itzaraldiak eta ur mozketak eguneroko bihurtu baitira azken hilabeteetan Kuban, batez ere udan zehar 15 orduko edo gehiagoko argi mozketak ohikoak izan dira egunero. Bloqueo es equivalente a 1.600 millones de dólares. Si el bloqueo se detuviera por 2 meses, dispondríamos de los recursos que permitirían... Gobernuak aurkeztutako txostenaren arabera, 2024ko martxotik 2025ko otsailera
arteko blokeoak 7.500 milioi dolarreko galerak eragin dizkio uharteko ekonomiari. Ministroaren arabera, 5 eguneko blokeo batek zentral elektriko handi bat konpontzeko adina kalte sortzen du. Kubako zentral gehienak 1980ko eta 80ko hamarkadetan eraiki ziren eta gaur egun etenik gabe jasaten dituzte matxurak edota mantenu lan amaiezinak. Txinaren laguntzaz 30 parke fotovoltaiko instalatu dira urten, baina honek ez du momentuz behintzat argi mozketen egoera hobetu. Kalkuluen arabera 8.000 eta 10.000 milioi dolar arteko inbertsioa beharko litzateke sistema elektrikoa berriz ere martxan jartzeko, baina Kubak ez du halako diru baliabiderik. Urtero bezala, Habanak Nazio Batuen erakundean aurkeztuko du Estatu Batuetako zigorren aurkako ebazpen proposamena eta gogora ekarriko dugu urtetik urtera gero eta herrialde gehiagok salatu dutela hori pegi. Donald Trumpek iragarri du Antifa mugimendua, ezkertalde terrorista nagusi gisa identifikatuko dutela, hain justu, adirazi du ere ezker erradikalaren eta barne terrorismoaren aurka egiteko asmoa duela. Hori bai, Ameriketako Estatu Batuetan terrorismo izendapen ofiziala kanpoko erakunde armatuentzat daude pentsatuak, barneko kasuan ez dago lege zehatzik eta honen bestez ezingo lirateke aplikatu zigorrak edo debeku legalak Antifa mugimendua delakoaren aurka. Eta nazioartetik ere Donald Trump aipatuta, jakin badakizue, Erresuma Batutik bidaian dela eta bisita ofizialaren bigarren egun honetan Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak bilkura burutu du Keir Starmer, lehen ministro britainiarrarekin harreman komertzialak eta arantzelak mai gainean jarrita. Starmer barne krisi politiko betean bisitaren balioa azpimarratzen saiatu da eta Trumpekin sinatutako akordioa Britainiaren historiarako edo Britainia handiko historiarako inbertsio paketerik handiena gisa aurkeztu du. Hitzarmen honen bidez Estatu Batuetako enpresek 150.000 milioi libera inbertituko dituzte Erresuma Batuan eta enpresa britainiarrak 100.000 milioi libera inbertituko dituzte Estatu Batuetan. Trumpen esanetan akordioak milioika dolar sortuko ditu Estatu Batuetako nekazarientzat, nekazaritza oztopoak murriztuko ditu eta fabrikatzaile Estatu Batuarrei aukera handiagoak emango dizkie britainiar aerosorgailu industria aintzindarian sartzeko. Dena den bisitaren inguruko protestak eta polemikak ez dira faltezan. Jeffrey Epstein finantziariaren auzia emakumeen aurkako abusuengatik kondenatutakoa eta 2019an espetxean hil agertu zena itzal luzea botatzen ari baita Trumpen gain. Epsteinek harreman zuzena izan zuen bai Trumpekin, bai Andres Printze Britainiarrarekin ere eta Peter Mandelson Estatu Batuetako enbaxadore ohia eta Starmerrek izanutako figura estrategikoetako bat kargugabetua izan da berriki Epsteinekin loturak zituela argitaratu ostean. Starmerrek bere alderdiaren barruan ere kritika jaso du izendapen honengatik eta galdera bat airean geratu da. Zenbat zekien lehen ministroak Mandelsonen eta Epsteinen arteko harremanaz? Euren harreman ekonomikoetatik harago Gazara begira Britainia Handiaren menpekotasun diplomatiko ere agerian usteko balio izan du bien arteko prentsaurrekoak. Agree on the need for peace and a roadmap because the situation in Gaza is intolerable. The hostages have been held for a very, very long time and they must be freed. And we need aid to get into Gaza at speed. And so it's within that context. Starmerrek esan du, bi gobernuburuek bat egiten dutela sarraskiak gelditzearen eta bakera eramango duen bide horri bat zehaztearen beharrean. Baituak askatzeko eta laguntza humanitarioa zerrendan berehala sartzeko eskatu du Britainiar premierrak. Well, simply, I want the hostages released now, right now. Not 1, 2, we'll give you 3 more tomorrow. And, like it's been, but we're the ones that got all the... Mundosoko kazetarien aurrean, Trumpek Starmer gezurtatu du ordea. Berari esola zaion bakarra baituak direla esan du eta hauek berehala askatzeko exigitu dio Hamasi. Kirol aria, naiz irratian. Bi minutu besterik ez, goizeko 9:20 gutxi izan daitezen eta goiz honetan ere kirol kontuak nabarmendu beharra ditugu. Jon Uriarte Atletikeko presidentak Aimeric Laporteren fitxaketa arduraz eta behar bezala egin zuela berretsi du, bere esanetan FIFAk ez du salbuespenik onartzen eta jokalariaren nazioarteko transferentzia agiria jasotzea lortu badute, badintza guztiak bete dituztelako izan da. Malen Frantsesen, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzule. Uriartek fitxaketa prozesu osoaren xehetasunak eman zituen atzo eta
azaldu zuen Atletik barruan isilan ari direla lanean Laportek Champions Liga jokatu ahal izan dezan. Prozesua maiatzaren 15ean hasi zen, klubak erabaki zuenean ez luzatzea Unai Egiluz jokalariaren kontratua. Bi aukera zeuden mai gainean Laporte eta Unai Núñez. Baina maiatzaren 23an Gerai Alvarezen positiboa jakin eta gero Egiluzekin berriz saiatzea erabaki zuten eta hori ekainean gauzatu zen. Azkenik Laporteren alde egin zuten. Nik ez nuen esan, inbertsio handi bat egingo genuela. Galera izan zen, 7.000 baino gehiago pertsona dauzkagula bazkide izateko zerrendan, itxaroteko zerrendan. Eta, nik azaldu nuen, arazo bat dela hori, eta ez daukagu San Mamesen lekurik. Eta lanean dihardugula, Eta ipatuko dugu baitare Errealak gau honetan jokatuko duela Betisen aurka Lakartujan eta deialdian bada berritasuna. Umar Sadik aurrelariaren presentzia. Sergio Francisco entrenatzaileak Brais Mendez eta Suzik berreskuratu ditu eta Solerrek lehen aldiz hasieratik jokatzeko aukera du. Sadik, es verdad que yo creo que, lo dije muy claro, ¿no? Yo creo que le he visto más fuera de que dentro durante todo el proceso de pretemporada y el mercado. Creo que ahora mismo tiene ficha con la Real, por supuesto que va a ser uno más. No encuentro otra opción ahora mismo. Entonces vamos a ponerle lo mejor posible. Liga hasiera ez da erraza izan talde txuri urdinarentzat, 4 jardunaldi igaro dira eta oraindik ez dute garaipenik eskuratu. Egoera hori Celta, Levante, Mallorca eta Gironarekin partekatzen dute eta momentuz sailkapenaren B aldean daude 4. atzetik hain zuzen. Hori horrela Gipuzkoarrek garaipena behar dute ahalik eta lasterren sasoiari buelta emateko. Eta egia esan Kartujako estadioak oroitzapen goxoak dakartza, han irabazi zuten kopako finala 2021ko apirilaren 3an, baina ez da arerio erraza izango, talde andaluziarrak ere gora bera batzuk izan ditu hasieran eta datorren astean Europa Ligeko estreinaldia izango du Nottingham Forest taldearen aurka. Guzti hauekin editzen gara, eskerrik asko Malen. Eskerrik asko zuei. Usurbil bizi, irailaren 27an eta 28an, zatoz zubietara, errebotearen eguna ospatzera. Gure ondare biziaz gozatzeko aukera paregabea. Egitarau osoa, 650 usurbilbizi.eus webgunean. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Abona zaitez bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure 5 abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Etxean berrikuntzak egin behar dituzu, behar duzun guztia daukagu. Sukaldeak, bainugelak, zeramika, armairuak, leioak, zoruak, ateak, denedarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena eta aholkularitarik onena mota guztietako etxeetan espezialistak direnen eskutik. Bai, Alkainen! Euskotrenek jakinarazten du. Gu ere txuri urdin gara, eta Realearenan reala animatu dezazun, partiduaren egunetan zerbitzu bereziak eskaintzen dizkizugu. Ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Donostiako zinemaldia naiz irratian. Hasi da Donostiako zinemaldia, alfombra gorria prest dago. Nire uste zure lehenengo pelikula luzemetraia dela. Bada azkenean omenaldi bat, baina aldi berean eragizatiar batean egin nahi. Egunero goizeko 10:00 aurrera, bigarren kafea, Kursal pareko naizgunetik. Ongi etorri bigarren kafeko diamantezko gozarietara. Eskerrik asko.
zer modu zaude? Jo, emozionatuta. Eta ordubietatik aurrera, zinemaldiaren aktualitatea eta filmen kritikak informazioaren ariaren bigarren edizioan. Maite Bidarte eta Aimar Erkiagarekin. Eta gainera pozik. Noski etorri zaigu beti bezala Aimar Erkiaga. Aipatuan bere laneko erreferentea nagusia dela zuzendari bat, eta zuzendari hori egotea epaimai honetan justo pelikula hori dagoenean leian. Iruditzezat kasualidade handi bat. Irailaren 19tik 26ra jarraitu Donostiako zinemaldia Naiz irratian. Iar arte goizeko 10:05 akaso aje pixkatekin. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Dire Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskarrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu ostiral honetako analisi mailaren tenorea eta goiz honetan aipagai bakarrarekin ibiliko gara solasean, baina al bezain beste ari mutur ere ateratzen saiatuko gara. Ez da esan beharrik eguneko aipagaia albistegia hasi dugun moduan politika orokorreko plenoa izango dela. Aipagai honekin laguntzeko ere goiz honetan gurekin hainbat kazetari izango ditugu. Hoietako bat bada Josu Alberdi, Berriako kazetaria, egunon. Egunon, bai. Bueno, jarraitu duzu atzoko politika orokorreko eztabaida? Bai, nik uste dut atzo diezan txusteik aipatu zuen, ez herritarrek ez dutela interes gehiagi jartzen bertan, baina guri behintzat tokatu zaigun goiz eta arratsalde Gasteiza begira egotea, bai. Hori da, zea Zaporerekin gelditu zinen. Bueno, agian esperotakoaren bidetik, egia da, izan zuela lekua, adostasunak topatzeko lekuetara, nik uste dut, non egon daitezken adierazi zela, baina era berean berriz ere agerian geratu zen, oposizioaren eta gobernuaren artean badagola distantzia bat, oraindik ere. Politika orokorreko eztabaidak ez du aurreikusiak zeuden aurreikuspenei erantzuna agian ere autogobernuari dagokionez. Imanol Prades lehendakariak etorkizun beltza irudikatu du eta horren aurtean prestatzeko deia egin arren, arratsaldean gobernu koalizioaren babesa lehenetsi du Iraia. Ezoiko hastapena izan du politika orokorreko eztabaidak. Imanol Pradales lehendakariak minutu bateko isilunea eskatu du Gazako genozidioa salatuz. Osoko bilkura hau Gazan ikusten ari garen genozidioa salatuz hasiko dut. Asalduta, nekatuta eta nazkatuta gaude. Biolentzia honek samina, amorrua eta ezintasuna eragiten digu. Horregaitik gaur Netanyahu eta bere gobernuari ozen esaten diogu aski da. Hala ere, arratsaldeko sesioan lehendakariak apaldu egin ditu Gazarekiko aldarrikapenak. Oposizioko alderdiek gogora ekarri dute Lakuako exekutiboak kafe enpresaren 3% jabe dela. Ondorioz, Pradalesek euskal enpresak seinalatzeko eskaera egin du. Ni las empresas, ni la universidad, ni las instituciones vascas somos cómplices, ni mucho menos responsables. Cuidado con la impostura, cuidado con el postureo demagógico, cuidado con los señalamientos, porque conocemos de eso mucho en este pueblo, no instrumentalicemos el drama que vive el pueblo palestino.
Goizeko hitzartzean lehendakariak egungo testuinguru geopolitikoaren analisi sakona egin du eta testuinguru horretan sartu ditu joera autoritario ala birzentratzaileak. Hauei heldu diete H Bildu eta PSeko Peio Txandiano eta Eneko Anduezak hori bai bakoitzak bere moduan. Testuinguru historiko honek eskatuko ditu salbuespeneko gauzak egitea. Ezohiko politikak aplikatzea. Ezohiko neurriak hartzea. Que frente a esos nubarrones que son el Partido Popular y Vox, hay una ventana de oportunidad, que no es otra que este Gobierno de España. Erantzunean Imanol Pradales lehendakariak lehentasunezko lantzat jo du lakoko gobernuaren osasuna. Bere hitzetan, gobernantza bakarra elikatzea eta zaintzea bere lehentasuna dela esan du. Bi alderdi ezberdinez osatutako gobernu bat gara eta gobernantza bakarra daukagu. Hori zaintzea eta elikatzea da nire lehentasuna. Nire lehentasuna. Hau izan da ere atzokoaz egin ahal izan dugun laburpenik laburrena, baina geroxeago ere sakonduko dugu, lehendakariak esandako bestelako elementuetan. Pradalesek bere gobernua lehenetsi du. Josu, jakin nahi dugu ea zer iruditzen zaizun, akaso hau izan daiteke ikasturteko tonika nagusi non PSE eta EAJaren arteko gehiengori lehenetsiko den? Bueno, nik uste dut oroar bai utzi zuela, norabide hori adierazi dezaken zenbait erakusgarri, Batetik, nik uste dut ikusi genuela, autogobernuaren alorrean, gero segurazki aipatuko dugu sakonago kontu hori, baina PSeren eta EAJaren arteko diferentzia nolabait egon daitezkela autogobernuaren eta euskararen alorrean, baina gainerakoan bai Pradalesek, nik uste dut Anduezak eta Diez Antxustegik indarre egin zutela bi alderdien artean dagoen harreman on edo egoki horren inguruan, ezta? Eta hori gehitzen badiogu, Otxandianok aipatu zuela nolabait zenbait gaietan ez direla gai ikusten momentu honetan, akordio garrantzitsu batzuk egiteko edo gobernuarekin bat egiteko, horrek nolabait bai egin dezake, gobernua bere gehiengoa baliatzera eraman zuzenean, eta ikusiko dugu, zer gertatzen den datozen aste eta hilabetetan adibidez etxebizitzarekin edo beste zenbait konturekin, baina bai izan daiteke, halakoetan nolabait gehiengo oso hori baliatzea eta gobernuan gotortu hitza den, gehiengo absolutua duelako, eta Otxandionok esan zuen bezala, ura erabiltzeko aukera bere esku duelako, ezta? Hortik aurrera ikusiko dugu, gai batzuetan nik uste ala izango dela tonika, azken legealdian ere ala izan zen, eta azkenengo kurtsoan ere ikusi dugu norabide hori, eta horretarako aukera duten bitartean nik uste dut aprobetxatzen jarraituko dutela, segurazki buruko min gutxiago ematen dielako horrek, bestelako akordio batzuk bilatzeak baina. Baita ere hautetsi ezberdinek aipatu zuten Gazako genozidioa, minutu bateko isilunea ere eskatu zuen Imanol Pradalesek, atentzioa deitu zizun honek? Bai, egia esan ez da espero nuen zerbait, Pradalesen partik bai uste nuen gaia aipatuko zuela, nik uste azkenengo hilabete eta batez ere asteetan mahai gainean egon den gai bada, Euskal Herriko agenda politikoan leku oso esanguratsu bat hartu duena, bueltan gertatu zenaren arira, baina baita ere astero, gaiaren inguruan egin diren bestelako protestengatik, ezta? Eta hortikan aurrera, Pradalesek baliatu zuen, eta nik uste dut gehiengo oso handi batek bat egiten duela, genozidio gisa kalifikatzearekin, Israel Gazan egiten ari dena, hor badago nik uste dut adostasun handi bat, eta hor dator bigarren kontua, hau da, nola erantzun Euskal Herritik edo Euskal instituzioetatik gertatzen ari den horri, ezta? Hor badaude auzi ezberdinak, agian behin ja txikira mikrora joatean hor datoz planteamenduetan agian egon daitezken aldeak, kafekin ikusi ditugun erantzunak, ikusi dugu oraintxe bertan, EHU erabaki indartsu batzuk hartzen, horren inguruan. Orduan, ikusi beharko da honek ze bide hartzen duten, hau da, nik uste dut teorian behintzat edo hitz handitan danek ados daudela, inkluso esango nuke Peperen diskurtsoa ere ez dela izan de Andresena, noski ez dago norabide berian ere, baina ez dut uste denik hain Ayusoren edo Martínez Almeidak Madrilen duten diskurtsoaren parekoa denik, nik egin batean badakitelako euskal gizarteak
ze pultsio duen gai honekiko. Bere gobernuaren ibilbidea ere defendatuz jardun du Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak bere politika orokorreko lehenbiziko eztabaidan autogobernuaren oinarri berriak ikasturte honetan adostu behar direla nabarmendu du, beharra eta aukera badagoelako. Jon Telleria lankideak jarraitu zuen lehendakariaren hitzartzea. Egunon? Bai, keixo, egunon daizuela Pei, egunon daizuela guztioi, aipatu duzu, keinu batekin abiatu zuela bere hitzartze hori, gazara begira, eta horrek ere, barridura eragin zezaken ez ustekoa izan zelako, nabarmentzeko, legebiltzar osoak hau batez bat egin zuela keinu horrekin, eta alde horretatik, badostasun nabaria ageri zela Israel burutzen ari den genozidioaren aurka. Beste keinua edo kontuan hartzeko hizkuntzaren autua izan zen, gaztelera nagusitu zelako nabarmen bere hitzartzean, diosala amaituta bere hitzartzean, eta ia 2 orduz alakudeatu zituelako bi hizkuntza ofizialak, gazteleraz azalduz neurri eta helburu nagusiak, eta euskararentzat keinu eta zeharkako erreferentziak utziz. Hoy el número de conflictos armados en el mundo es el más alto desde la Segunda Guerra Mundial, el más alto. Munduaren argazki iluna egin zuen Pradalesek, China, Trump, Putin eta Netanyahu aipatuta, horren aurrean Europaren ezina eta ahulezia ere azpimarratu zituen, eta gurera etorrita transizio garaiko errelatoari keinua zirudiena. Frankoren aurrean bere burua sutan bota zuen Joseba Elosegi jeltzalea gogoan. Gure herriaren askatasuna defendatzeko bizitza sakrifikatu zuen belaunaldi baten semea izan zen. Belaunaldi horrek benetako pazientzia estrategikoa izan zuen, bakea eta tolerantziagia bihurtzeko. Adierazgarria bada 70ko hamarkadan izandako, Euskal Matxinada giro horretan edo pazientzia estrategikoa hitz egitea Pradalesek gerra amaitu zenetik, Espainiar Konstituzioa onartu zen arte zer gertatu ez balitze bezala. Autogobernua ez hitz egitean tonua serio jarri zuen, betiko zain ezin daitekela egon esan da, eta adostasun berri ere ekitzeko unea orain dela nabarmendu zuen. Garaiak eskatzen duen itun berriaren elkarrizketak ezin dira sinedie luzatu. Mundu azkardoa, behar handiak ditugu eta ezin dugu geldi geratu. Bizi dugun egoera politikoak aukera bat ematen digu eta aukera hori baliatzea dagokigu. Kurtso politiko honetan aurrera pauso nabarmenak ikusi behar ditugu eta etorkizuneko autogobernuaren oinarri berriak adostu behar ditugu. Analisirako ematen duen elementua hor, berehalako presa jartzen zuelako, baina, urte amaieran, ikasturte amaieran, deituko ditulako alderdiak, ia aurrera biderik egin duten edo ez. Ohiko legez bere exekutiboak egindako lanak ere goraipatu zituen Pradalesek, eta neurri zerrenda luzea ere aurkeztu zuen, naiz eta iragarpen zaharrak berri gixea ere saldu zituen. Bat baino gehiagoren kasua da, baina agian argiena iragarpen gixea testualki hala saldu zuelako honakoa. Gaur iragartzen dut, umeen jaiotzagatik 200 euroko dirulaguntzak 4 urtera arte luzatuko direla. Iragarpena gaurkoa zela zioen, atzokoa zela zioen, baina pasaden martxoan, orain dela urte erdi, iragarpen berbera egin zuen lakoako gobernuak. Beste ideia pare bat nabarmentzeko bere hitzartzetik, batetik ongizate emozionalari eman zion garrantzia. Ongizatea ez dago individualismoan, ez da selfia, talde argazkia baizik. Ez dago neurrigabeko kontsumismoan, ez dago sare sozialek sarritan irudikatzen duten fikziozko zoriontasunean. Gertutasunean, konfiantzan, elkarlanean, gizarremanetan, oinarritutako munduan dago. Eta titular gehienetan agertu ezten arren, Pradalesen hitzartzean gehien nabarmendu zen ideia kontratu sozial berri baten beharrarena izan zen. Kontratu sozial berria behar dugu, dimentsio emozionalaren eta komunitarioaren begirada txertatuko duena. Sinetzi dezagun beraz gure gaitasunetan, gure aukeretan. Kontratu sozial berriak autogobernu indar berritua eskatzen du. Gure nazioak behar dituen gaitasun politikoak osatzeko eta zabaltzeko. Kontratu sozial horretarako ere autogobernu berria aipagai, eta pixkat bi denbora tarte batetik sinedie, baina ostera 9 hilabeteko epe hori, bilerak egin ahal izateko,
Jon, aipatuko dugu hau zurekin, ezake pixkat kontraesankorra dirudi? Ba, izan daiteke ez, azkenean presa berehalakoa laino beltzak jarri zituelako, mai gainean, nabarmentzeko ere laino beltz horiek zehazki nork dakartzan ez zuela aipatu, eta hori ere agian nabarmentzeko ideia bat izan daiteke, noski hor egoera edo posizio politiko zeil baten edo kokatzen duelako, ez? Baturak argiak dira, laino beltz horiek Euskal Autogobernuarentzat berak esaten zuen bezala, bueno, ba, aspaldi aipatzen ari garen izu hori izan daiteke, ez? Espainian, bueno, pentsatzekoa da, aldaketa egunen batean etorriko dela, ez eta Pedro Sánchezen trajektoria politikoa ikusita agian, ez dakit, betiko agian eutxiko dio aldaketa etortzekotan PP eta Voxen eskutik etorriko da, beraz, horri laino beltzoiei aurre egiteko beste gehiengo batzuk behar dira, hori Espainian ulertu zuten, eta hortik, investidurako gehiengo hori ez, Eusko Alderdi Jeltzaleak orde ez du nahi EH Bildurekin, eta horregatik adibidez Gipuzkoan PP-ri heltzen dio, baina Sánchezek ere agian ez zuen nahi, baina aldaketa ari heldu nahi bazion, baziken horren bidetik joan behar zuen ez. Orduan, hor, posizio politiko zaila du, alde horretik EH Bildu badu abantaia laino beltzoiek dakartzatenak ez diren beste denekin bat egitea duelako bere posizio politikotzat, hor indarra faltako du, baina posizio indartsua du, eta aldizea jotaren kasuan posizio zaila du, batzutan eskutik heltzen dion PP horrekin noski laino beltzoiei ez die aurre egingo, laino beltzoien gidari izan daitekelako, baina bestekin ez duelako nahi. Beraz, hurrengo jabetetan hori ikusiko dugu, eta ekaina aipatzen da, epe gisa, alde batetik ez, goizean ere Antenaz kanpo aipatzen genuen, ulergarria izan daiteke, azkenean alderdien artean horren beste urtean aurreratu ezpada autogobernuan, pentsatzekoa da, hilabete eskaix batean agian ez direla gai izango, kontua da, urrengo ekainera hartako epea ematen baldin badu, alderdiek hitz egiteko, eta ondoren hasiko badira bidea egiten, agian ordurako orain denek aipatzen duten aukera lehi hori ez da existituko. Josu, zuk zer diozu denbora tarte honetaz? Bai, nik uste dut Joneko soma saldu dela, ez? Ni harritu ninduen, hainbesteko ez, hau da, ikasturte politiko oso bat ematea nolabait eztabaida hau bideratzeko, ez? Nik uste dut aspaldian ari garela, ez? Hau urte eta nik uste protagonistek ere aipatu dutela, ez? Urte bukaera jarri izan da nolabaiteko peumuga bezala, egia da beste batzuek, ez dutela zehaztu nahi izan eta irikiago utzi dutela, ez? Muga hori, baina itxura guztien artean udazken hau izan beharko litzateke, hori bideratzeko edo gutxieneko akordio bat, parlamentuan bide azkarra egingo lukela pentsatzen dugu danok, hau da, hortikan kanpo bideratuko delako, baina bisitasuna behar duna, Jonek aipatu duenagatik, ez? Pradales berak aipatutako, ez? Autoritarismo horren iritsiera, ez? Eta Jonek aipatu, ez? Ez zuela zehaztu nahi izan laino beltzak nor dakartzan, baina Javier de Andresek, ez Pepeko Javier de Andresek oso ondo ulertu zuen, ez? Zer esan nahi zuen, ezta? Eta nik uste hor da torrela, ez? Aukera lehi hori zenbat diango duen inork ez daki, ez? Egia da, inork ezin dugula egintzat eman ere Peperen eta Voxen iritxera bat Espainian, ez? Jonek aipatu duen bezala, Sánchezek, joku politikoa maixu dela erakutsi duelako, ez? Eta ez dakigulako zer gehiago diren etorkizunean Espainiako Kongresuan, baina ni bentsat ez nuke tartea utziko, edo ez nuke joko esperantza horren aldeko auto bat egingo autoagargi bat, eta esan datorren ikasturte barako utziko dugula benetan hori Madrilera eramateko aukera, ezta? Beraz, bisitasuna behar da, ez? Eta Pradalesek aipatu duen horri, nik uste dut, agian beharko dela, ez? Lehen tenenago iristea benetako akordio bat, benetan nahi balin bada Madrilera zerbaitekin joan, ez? Denbora tarte horretarako ere zerbait egin beharko da erabakitze eskubidearekin. Alderdi sozialistatik ere ideia bat ere ari dira txertatzen, esanaz dagoeneko lan guztiak eginak daude, balioan jartzen dute, garaian autogobernuaren bueltako lantalde horrek egin zuen lana, eta beraietzat hau lerro gorria da, norbaitek atzera egin beharko du, akordioa nahi baldin bada, edo itzali egin beharko da autogobernuaren afera. Ez da, lehen aipatzen genuen bide horretatik, ez? Azkenean oinarria oso adibide hona da, nola autogobernurako oinarriak aiotak EH Bildurekin adostu zituen lehenbizi, eta beste oinarri batzuk adostu zituen PSErekin, eta orduan azkenean da, orain arte ikusi dugu, beto eskubidea PSOEri eman zaiola, eta betoa da, erabakitzeko eskubidea.
eta EH Bildurentzat da abiapuntua eta oinarria. Eta EAJarentzat, udaberrian gauza bada eta udazkenean beste bat. Eta hor dago azkenean korapiloaren funtsa, zenbait esaten da, zer posibilistak izan behar direla, Espainiako estatuak zertarako aukera ematen den, hori da gauza bat, baina zuk ze posizio duzun edo ze lortzen saiatu bertzaren ere argitu beharko duzu, eta hor, PSOEk garbi dago, ez du, PSOEk esango nuke, PSEek berezikiai eta PSNek, ze hor ere, kurioso da nola Hego Euskal Herriko sozialisten sokurtxalak diren iaia jakobinoagoak metropolia bera baino, metropolian gehiago hitz egiten da, eufemismoekin bada ere, baina bide berriak irekitzeko aukera horretaz, eta justu hegoaldeko bi federazioiek dira, mutur-muturera doazenak, ez dutenak hitz egin ere egin nahi, eragitzeko eskubidearen auzia ez. Eta zail da, pentsatzen, urrengo hilabetetan aldostu daitekenik aldarri horri nolabaiteko enkaje bat emango diona. Gero horren formulazioa zein den, ez dakigu helduleku asko daude legeetan eta bata beste, baina Madrilera gutxienez herritarrek euren etorkizuna eragitzeko aukera jasotzen duen zerbait egikaritu beharko da. Pentsatzen dut, balitekela azkenean Ferrazek tristia da, baina izan parte Andueza eta Txibite Ferraz presionatzen dutenak, azkenean agian Ferraz izango dela Txibite eta Andueza presionatuko dituena, orain horren marra goritza jartzen duten hori, behintzat lausotzeko eta laranja bihurtzeko. Josu? Bai, nik uste dut, batez ere, azkenengo puntu horrekin lotuta nik uste dut, azkenengo astetan ikusi dugula, harri bai EAJatik eta bai Bildu nola aipatu duten, bere garaian Santos Derdan izan zela, eztabaida hau eramateko nolabaiteko PSOEren ordezkaria, eta orain ez dute esan norden, baina jada esarri dela beste bat, eta kasualia inork ez du esan beste hori Andueza denik, hau da, Madrilekin hitz egiten ari diren auzi bada, nik uste dut, hor badakietelako, norbaiten onespena behar bada Espainiako gobernuarena eta PSOEk kongresuan duen botere horrena behar dela, hori ona ekarrita Anduezak aspaldian aipatu du, bere marra gorria, ustetatzo, erabakitze eskubidea aipatu errean, autodeterminazio eskubidea hitzak aipatu zutela, baina norabide berean doa, kontua, eta egin baten arrazoi du Anduezak esaten duenean, oinarriak ezarrita daudela, eta hor dago gakoa, hau da, orain martxan diren negoziazio hauetan, azkenengo hilabetetan ez dira autogobernu berriaren inguruko oinarri guztiak zehaztu nahian, hori egintzen noain dela bi legealdi, eta badakigu zer den eztabaidatzeko geratzen dena, hau da, nola formulatu, nolabait estatuarekiko bi aldeko harreman berri hori, deitu erabakitzeko eskubidea, deitu nahi den bezala, eta nik uste dut, bai EH Bildu, bai EAJak eta Pradalesek aipatu izan du, beste zenbait aldiz ere, bermedun aldebiko harreman berri baten aldeko apustu bat egin behar dela, hori nola formulatzen dugu testu idatzi batean, hor dago segurazki, gako hau da, nola eman formulazio hori, nola esarri berme horiek, horrek nola txertatu daitekeen, Espainiako konstituzioaren barruan, hori delako baita ere aipatzen duen mugetako bat Anduezak, hor dago gakoa, eta hori nola formulatu, egia da, nola baiteko desadostasun batzuk jada egon zirela, orain dela bi legealdi, eta orain behar dela hori forma ematea. Goizeko 9:06 dira, azken ordukoen errepasoa egin beharra dugu, izan ere, Monbarreko atentatutik ia 40 urte betetzer direla, baita memoria historiko ardatz, hainbat ekitaldi ere antolatu dituzte Baionan. Iraia Kamra, egunon? Egunon Peli eta egunon entzule, hilaren 25ean 40 urte beteko dira, 1985ean Galek lau euskaliz klari politiko erail zituenetik. Gainera, 1983tik 1987 bitartean, beste 23 pertsona ere hil zituen talde paramilitarrak guztira 27 biktima izan ziren. Atentatu horien lekukoa izan ziren bizilagunek eta militanteek egungo Baionako belaunaldi berrietako kideekin batera 40 urtez oroitu herritar ekimena sortu dute, gerra zikinak Ipar Euskal Herrian izan zuen eragina izpide hainbat jarduera antolatuz. Ostiral honetan 7etan Baionako Biltxoko elkartean ezarri dute hitzordua. Jon Miren Alanda giza eskubideen eta botere publikoen EHUko UNESCO katedraren zuzendariak eta garai hartako lekukoak izan zen Jacques Bortairuk hitzaldia emango dute. Urte horrenaren egunerako arratsalde osoko egitaraua prestatu dute. 5:00 elkartuko dira Baionako Reduit plazan memoria ibilbideare ekiteko. Ibilaldiaren ondoren ekitaldi nagusiaren egingo dute Monbar hotela zenaren aurrean,
Paneko kaleak 7:00. Bestalde, Lointek Gernika Bizkaiak pauso handia eman du Eurokopa fase erregularera selkatzeko bidean. Grezian Pas Giannina taldeari nagusitu ostean 57-80 emaitzarekin. Horri esker sailkapena oso ondo utzi du eta itzulerako partida Malosten jokatuko dute datorren hilaren 24an 8:30. Naiz eta barruko jokalarien baja izan, Gernikarrak partida hasi eta bere lagun nagusitu dira. Aneolatak 3-3 sartu zituen jarraian eta Singletonen lesioak etxekoen erritmoa baldintzatu zuen. Kanpoko jaurtiketa ezin hobeak izan dira eta partida markatu dute. Lehen laurdenean 6-3 eta bigarrenean beste 5 eta horrek 29-54eko aldea eragin zuen HD aldirako. Gernikak 3 gehiago sartu zituen 2 puntuko saskiak baino eta alde maksimo 32 puntura igo zuen, aurkaria galduak eta baloi askotan huts eginda. Partida amaieran entrenatzaile Lucas Fernandezek denbora banatu zuen jokalarien artean eta Ane Iturrioz gazteak bere Eurokopa lehenengo agurra ospatu zuen. Eta gunaren nondik norako guztiak ere ezagutzeko gurekin da, Aritz Santa Maria, egunon? Egunon, bai, ondo baderituzu Pegi gaur kulturarlotik hasiko gara, izan ere ostiral honetan zinemaldiak 73. edizioari hasiera emango dio. Gaur arratsaldeko 8:30 hasierak Italia egingo da, baina goizetik lehen filmak ikusteko aukera dago. Gure eskuk politika orokorreko eztabaidaren gaineko balorazioa egingo du, eta eztabaida horren biharamunean Imanol Prades lehendakariak Salvador Riarekin izango du bilera eguerdiko 1:30. Euskarari dagokionez, Aberen kurtso ekitaldia eginen dute goizean eta Ibaitik itsasora martxak azken aurreko eguna du. Bihar Hondarribira helduko direla. Honekin lotuta aipatuko dugu Gernika Palestina plataformak agerraldia egingo duela azken asteotako mobilizazioak baloratzeko. Kiroletan Realak Kartuja futbol zelaia bisitatuko du Betisen aurka aritzeko, gaueko 9:00 izango da partida, ligako 5. jardunaldiko partida hain zuzen ere. Eta eskupilotan San Mateo txapelketa, Artola Salaberri bigarrenak nor baino nor gehiago arituko dira Zubizarreta 3. eta Albizuren aurka. Hauek nabarmentzekoak, eskerrik asko, Aritz. Erte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez bada nabarmentzeko jazoerarik? Goizean istripua izan da G20 errepidean Donostian Bilboko norantzan. Autopilaketak gutxituz doa, istripua amaitu da, baina alare kontuz puntu horretan. Bai, eta dibili zer nolako lanborroa daukagun gaur, bereziki Donostian, gure leihoetatikan, zuaitz bat besterik ez da ikusten. Eta Euskal Herriko gainontzeko txoketan ere giro antzekoa da, bereziki Donibane Garazi ala Baionan, eguraldi politagoa dago, une honetan Gasteizala, Iruñan eta Maulen, hori bai, Euskal Hiriburu guztietako temperaturak, 20 eta 23 gradukoak dira une honetan. Eguraldiaren xetasun guztiak Ikerri Berluzeak. Ostiral honetan eguraldiak zertxo bait ez egonkortzera egingo du. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ostarteekin tartekatuko dira, hodei hauek mendebaldetik ekialdera mugituko dira, eta naiz eta zerua zikinago agertu orokorran ateri eutxiko dio. Arratsaldeko lehen orduetan eta nahiko eguraldia atsegina nagusituko da, baina pixkanaka barnealdetik barna bero hodeiak engaratuko dira, eta arratsalde erditik aurrera hemenka modu isolatuan ekaitz zaparradaren bat edo beste izango da. Orokorrean esan bezala nahiko sakabanatuak izango dira eta ez dirudi oso indartsuak izango direnik. Haizeak hego ekialdetik joko du eta bolada zakarrak utziko ditu, bereziki haizegunetan, mendi inguruetan eta gehien bat lurraldearen ekialdean. Temperatura minimoak gora egingo dute eta goiza oso epela izango da, minimoak 18 eta 22 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute edo akaso gradutxoren bat jaitsi egingo dira. Kantauriar isurialdean 30 eta 36 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurialdean 32 eta 35 gradu bitartean, temperatura freskoenak, kostaldean baina bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki mendebaldean. Gure taldean parte hartu nahi duzu? Minbiziaren aurka lagundu nahi duzu? Bizkaiko minbiziaren aurkako elkartean aukera ugari dituzu boluntariotza egiteko. Informa zaitezte 900 100 036 telefonoan edo kontraelkancer.es webgunean. Larun batean Koba Life musika jaialdia Abadiñon. Egun osoan zehar metal doinu ez gozatzeko aukera aparta. Ipar Europatik Eclipse, Wolfhair eta Before the Dawn.
Erresuma Batutik, Onslow, Espainiatik, The Electric Halley eta Euskal Herritik, Asgard, 100 kilo eta Moonshine Hertz. Zatoz Koba Life jaialdira, zatoz Abadiñora. Sugar Musika Elkartea eta Abadiñoko udala. Urriaren 5ean kilometroen jaixa Elgoibarren. Bazatoz? Elkarrekin salto euskarara. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Goizeko 9:13, hementsen jarraitzen dugu, Naiz Irratiko informazioaren aria saioko analisi mailan, gaurkoan kazetariak gurekin, Jon Telleria eta Josu Alberdi, eta hitz egiten ari ginen, Imanol Pradales lehendakariaren atzoko hitzartzeaz, eta akaso aipatu dugu, esandako ez, baina aipatu nahi ditu ere ez esandako, esangabe gelditu ziren hoietaz, ez dakit, Josu, zuke elementuren bat edo aipagairen bat faltan botatzen nuen? Bueno, ez dakit faltan bota edo, baina agian nolabaiteko planteatzeko moduak zenbait kasutan bai, aipatu du autogobernuarena, nik uste dute espero ez nituen batzuk ere bai, nolabait nazioarteko begira gain zabal bat, ongizate emozionalaren ingurukoak, agian behartzen baita ere, nolabaiteko sakontasun handiago bat, jorratu zituen gai batzuetan, etxebizitza jorratu zuen, noski, osasungintza ere bai, baina agian azalpen gehiago behartziren utxe egin duten kontu batzuen inguruan, hau da, osasun mailaren ingurukoak nolabaiteko, nolabait hor lortu ziren, lorpentza jotzea hor egindako eztabaida guztiak eta, pixkat, hor egin zion keinu baten guzti dute, Jon Hernández zantzela Zumarreko nolabait autobombo gehiagin zuela eta autokritika gutxi, 10 antxusteik etzuen bat egin horrekin, baina nik bai, agian, gauza batzuk aurrera egin dutela, nolabait badutelako gehiengo bat, baina bai agian falta bota nola autokritika hori, hau da, hain ongi atera ez diren, hau da, martxan jarri diren proiektu, baina uste bezain ongi atera ez direnak, edo benetako akordio zabalak lortu ez dituzten horietan indar egitea. Bai, nahi harritu ninduen nola ongizateari buruz horremeste hitz egin zuen, ze tartea eskaini zion, ez da gero neurri zehatze gutxi eskaini, ongizate emozionala zera hitz egin zuen, eta hori ni harritu ninduen, baikorki harritu ere, agerikoa delako jendearen artean eta kezka hori badela, aipatu zuen, psikologoen taldea areagotoko dutela Osakidetzan, ez zuen esan ordea zen horretan, eta horren kontrastea da, osasun ituna xeharka aipatu zuen eta ez zuen asko hitz egin nahi horren inguruan, hezkuntza ere zeharka aipatu zuen, baina ez zuen askorik hitz egin nahi izan, eta oso harritzeko ere, Eusko Alderdi Jeltzalea badakigu fokua zaharrenetan ere maiz jartzen duela, eta pentsio eta aipamenik ere ez zuela eginez, beraz ez dakit edo nolabait gehiegi ez zuen nahi gaur gai horietaz hitz egitea, baina orain arte bere etxebizitzaz ere, oposizioa kontraerreformatzat planteatu den lege horri aipamena egin zion, baina ez zuen garatu, bere hitzartzen nagusian, orain arte bere legealdian nuklearrak izan diren gaiek ez zuten iaia garantzirik izan, beste eta metza xikiera izaten da, agian datu pixka bat makillatuekin, baina gora aipatzeko bide izaten direnak, eta atzo alde horretatik protagonismo gutxi eman zien eta adierazgarri egin zitzaidan. Erreleboan bateko uneare etorri zaigu, eskerrik asko Jon, goiz honetan gurean izateatik. Oso ondo, gero arte, ondo izan, naio. Eta egun honak emango dizkiogu Iker Bizkarguenaga, gara eta naizeko kazetariari ere, egun hon? Egunon, bai. Ze moduz, bizi izan zenuen atzoko politika orokorreko eztabaida, esandakoekin asetua? Asetua nik egia esan, pixkat frustratu abukatu nuen eguna. Egia delako nola bai, goizeko lehenengo hitzaldi horrek aukera ematen zuen bentsat, pixkat orain arteko tirata sakontzeko, hainbat arlotan, aipatu egin da dagoeneko
osasun mentalaren auzia, eta agian pizkate horretan sakontzeko aukera bazegoela, osasun gintzatik abiatuta, eta batez ere autogobernuari dagokionean egin zuen deskribapena ikusita, ematen zuen, pizkate ate bat ireki zezakela, baina gero kontrarrepliketan oso betikotua ikusi nuen lehendakaria, beti bezain zurrun, eta, uste dute jende asko atzo hauean nahiko atsekabetuta bukatu zuela saioa ikusten. Setasun maila hori ere jakin nahi dugu, baina kasu honetan legebiltzarkide baten ikuspuntutik gurekin dago honetan Arkaitz Rodriguez, EH Bilduko ekintza politikoaren idazkari. Egun hon? Egun hon. Zehago zapore utzi dizu atzoko politika orokorreko eztabaidak? Berehala erantzungo diot galdera horri, baina zure baimenarekin hori baino lehen uste dut Gazan gertatzen ari denari erreparatu beharra dagoela. Hala beharrez. Uste dut testuinguru honetan ez daitekela elkarrizketa bat, ez ekitaldi politiko bat, ez atzokoaren moduko, eztabaida parlamentario bat hasi, esan bezala Israel Gazan egiten ari den genozidioa salatu gabe. Aste honetan bertan Nazio Batuen erakundearen adituen batzordeak atera du txostena, non inork zalantzarik baldin bazuen, bederen esan duen Gazan gertatzen ari dena inolako zalantzarik gabe genozidioa dela, eta non adierazi zuen horiek horrela estatuen betebehar unibertsal eta berehalakoa dela hori geldiaraztea. Eta horretarako, estatuek, eta honek balio du noski, errealitate subestatalentzako, ala bederen oraindik orain estatu ez garen oriontzat ere, eskura dauzkaten bitarteko legal, ekonomiko eta politiko guztiak baliatu behar dituztela, genozidio hori gelditzeko. Beraz, gure ustez, eta atzoko egunean esan genuen bezalaxe, hitzak ongi daude, babes agertzeak ongi daude, zalantzari gabe, baina dagoeneko inondik inoena ez diraski. Aspaldi, utzi zioten nolabait aski izateari. Ipagai horretan sartuta, atzokoan elkarretaratzea eta protesta izan zen legebiltzarreko atarian, nabarmendu zuten datu bat, Eusko Jaurlaritzak, KAF enpresan daukan 100% parte hartze hori, Euskal Exekutiboa zer egin beharko luke? Zalantzari gabe erretiratu. Onuren batzorde horrek atera berri duen txosten horretan, oraintxe aipatzen nuen, esaten duen horren ildotik, eskura dauzkaten bitarteko legal, politiko eta ekonomiko guztiak baliatu genozidio hori gelditzeko. Eta bitarteko horien artean kokatzen da, zalantzari gabe, harreman komertzialak, edota Israelgo erregimenarekin, edo erregimen sionistarekin, harremanak dauzkaten enpresak eta proiektuak etetea, ala bederen, enpresa horietan, administrazio publikoek izan ditzaketen nolabait parte hartzeei amaiera ematea. Egin beharrekoa da, gutxi asko, aste honetan bertan, EHUk iragarri duen hori. Eta da, esan bezala, askotariko harreman horiek, harreman komertzialak, bereziki, eten, Israel isolatu, eta nolabait Israelekiko albait presio handiena egin. Garaian, apartheidaren Sudafrikarekin egin zen bezalaxe, bide batez, garaian apartheid hori gainditzea posible izan zen, nagusiki horregatik. Azkenerako, jendarte zibilak, beste behin ere, gobernuek eta estatuek baino lehenago, Palestinaren auzian gertatzen ari den bezalaxe, kaleak hartu zituztelako, eta behar besteko presioa egin zutelako. Eta horren segidan, normalki, historian zehar behin baino gehiagotan gertatu den bezala, orduan bai, behar baino askoz beranduago, behar baino askoz epelago, baina bai gobernuek, bai nolabait, administrazio ezberdinek ere, hartu beharrako neurriak hartu zituztelako. Jakin edu, orain bai, atzoko politika orokorreko eztabaidak zehao zapore utzi zizun? Gu nahiko kezkatuta atera ginen egia esan. Entzun dut orain Iker Bizkarbuenaga HKB hitza erabiltzen, eta maila baten uste duzu zena dela. Gu behintzat kezkatuta atera ginen. Zergatik, goizean, nahiko iragarpen larria egin zuelako lehendakariak. Iragarpen zuzena, bide batez. Gu aspaldi ari garelako hori esaten. Alegia, garai ilunak etor daitezkela. Garai ilunak. Gerta daitekelako luze gabe Espainiako gobernua PP eta Voxen arteko alako koalizio edo aliantza bat iristea. Eskuin muturrekoa.
izango den aliantza bat. Eta haren besapean, agenda involutibo, birzentralizatzaile, herrien eta gehiengo sozialen aurkakoa ekarriko duena. Hori da, lehendakariak goizean esan zuena, ez? Baina horren ostean, arratsaldean iragarri zitzaiguna izan zen gauzek orain arte bezala segituko dutela. Eta hori da gu ezin kezkatuago utzi gintuena, zeren eta goizeko iragarpen hori zuzena baldin bada, eta berriro diot, guk uste dugu zuzena dela, eta zentzu horretan lehendakariak bete-betean asmatzen duela, hala delako, gerta daiteke luze gabe, Madrilen eratzea gobernu bat, gure autogobernua, gure instituzioak, eta gure nortasunak arriskoan jarriko dituena. Horiei eraso egingo diena, bada. Hori horrela baldin bada, eta berriro diot, gu erabat ados gaude, hori horrela dena, gauza asko aldatu behar dira, edo bestela esan da, gauzak errotik aldatu behar dira, bai politika batzuk, bai dinamika politikoa bera, bai gobernantza eredua, eta baita ere, aliantzak edo aliantza politikoekiko dagoen ikuspegia, ez? Eta arratsaldean berriro diot, iragarri zitzaiguna izan zen, ezetz, ez? Gauzek, bere horretan segiko dutela, eta horrek gu, ikaragarrik eskatzen gaitu, ez? Zehazki, gure ustez, inkoherentzia, ikaragarria da, eta erabat, bateragarria da, goizean diagnostiko hori egin, eta arratsaldean atea zabaltzea, involuzio hori, birzentralizazio hori, gure autogobernuaren, instituzioen eta identitatearen aurkako mehatxu larritzat. Jozen horren protagonista den eta izango den peperekin akordioak egiteko eta zehazki aurrekontuak adosteko prestutasuna agertzea. Hori ez da bateragarria eta ez da inondik inora ere koherentea. Guk galdera zuzena luzatzen diogu, bai PNV-ri baino baita PSE-ri ere. Goitzean egindako diagnostiko horren ostean. Prest zaudete, benetan. Aurrekontuak peperekin adosteko? Eta iragarpen horren aurrean, herritar soilarekiko, ez dakit, arduraz nabarmendu beharreko aurre ikuspen bat da hori. Herritar soilak kalean den edonork kezka ere sentitu beharko luke? Zalantzari gabe, zalantzari gabe. Guk ez dugu inor beldurtu nahi, ez? Eta ez dugu, ez dakit, alarmistak izan nahi. Baina errealitatea da. Eta da munduaren luze zabalean indartzen ari dela eskuin muturra, Europan zehar, ez bakarrik Europan, baita mundu osoan ere, eskuin muturra eta indar politiko neofasistak gobernu ezberdinetara iristen ari direla, eta dinamika horretatik kanpo ez daude, ez Espainiako estatua, baina ez da Frantziako estatua ere. Beraz, Espainiako estatuan ere gertatzen ari da, gero eta indar handiagoa hartzen ari da bloke erreakzionariotzat jo izan dugun hori. Eta egunetik egunera, printzipioz, probableago ematen du, bada bloke erreakzionario horrek Madrilgo gobernua eskuratzea. Esan dut zer gertatuko den, ziurrenik hori gertatzen baldin bada, eta lehendakariak atzo ere iragarri zuen. Eta berriro diot, gure ustez hori, iragarpen hori zuzena da. Bada noski egongo direla arriskuan, gure autogobernua, gure instituzioak, eta gure identitatea bera. Horrexegatik ez dugu ulertzen, ulergaitza egiten zaigu, nolatan halako larritasundun, ez? Iragarpen bat egin ostean, esan daitekeen, gutxi gora bera, lasai, baino gauzek berdin segiko dutela. Hemen gauza batzuk, esan dut, ez dira bateragarriak. Eta are gutxiago dira koherenteak. Ez da bateragarria, ez da koherentea, iragarpen hori egin eta berriro diot. Eta arratsaldean atea zabaltzea, peperekin aurrekontuetan akordio berri bat lortzeko aukerari. Ez da koherentea, ez da bateragarria. Goizean iragarpen hori egin, eta duela 2 urte eskas gertatu den bezalaxe, Gipuzkoan, Durangon eta Gasteizen, PP horretan nolabait oinarritzea eta PPrekin akordioak egitea, ezkerreko subiranismoa nolabait gobernuetatik baztertzeko edo aldentzeko, ez? Ez da bateragarria, goizean, ez? Emergentzia habitazionalari edo etxe bizitzaren larrialdiari, ez? Aurre egin beharra dagoela esatea,
Eta arratsaldean iragartza, batetik, orain arteko politika berdina eutxiko zaiela, alegia, etxe bizitzaren larrialdia sortu duten politika horiekin beraiekin jarraituko dutela, eta esaten ari naizen bezala, atea zabalik guztea, etxe bizitza arloan zer nolako proposamena duen, gauza jakina den PP batekin akordioak nolabait egiteari. Ez da bateragarria, eta zentzu hortan guk uste dugu PNV-ek, behingoz erabaki behar duela. Zer den egin nahi duena? Zein den ikasturte honen, eta ikasturte honetaz haratago, legegintzaldi honen propositoa. Guretzako atzoko eguna, atzoko eztabaida, horretarako zen. Alegia, gure ustez atzoko egunean eztabaida horretatik atera behartzana zan, proposito argi bat. Eta lan eskema edo lan agenda argi bat. Bai ikasturte honetarako, bai oro har legegintzaldirako. Esana dugulako, ikasturte hau klabea da. Ikasturte hau klabea da. Behin ikasturte hau gaindituta. Baina, kasik hauteskunde kanpainan sartuko garelako, eta badakigulako testu inguru horretan desiente zailagoak izango direla. Bai akordioak eta bai bestelako kontu batzuk, ez? Eta zoritxarrez berriro diot, alakori gezean, iragarri zitzaiguna izan zen, gauzek orain arte bezala segituko dutela. Alegia, egoera honetara, ez? Ekarri gaituzten nolabait politika horiekin, beraiekin jarraituko dutela, ez? Eta, askotan esan dugu, ez? Baina ez da posible. Arazoei soluzioa ematea, arazo horiek sortu dituzten politika horietan, beraietan insistituta. Atzokoan ere autogobernuaren aipagaia ere izan zen, eztabaidan, eta batetik aipatu zen, sine die ezintzela eztabaida luzatu, baina baita ere iragarri zen bilera erronda egongo dela 9 hilabetetarako, 9 hilabete barru. Ez dakit, jakine dugu EH Bildu nola ikusten den denbora tarte hoietan, EH Bilduri dagokionez egutegi bat bada? Begira, horrek ere kezka eragin zigun. Batetik goizean, urgentetzat jozelako autogobernuan akordio berri bat, estatus politiko berri baterako akordio bat, eta horrekin gu erabat ados gaude, urgentea da. Urgentea da, batetik, behar ditugulako egun ez dauzkagun ahalmen eta botere politikoak, gixarte gisa, herri gisa, parez pare dauzkagun erronkei aurre egin alizateko, baina urgentea da ere, azken batean, etor daitekelako lehen esan dugun hori. Eta da, gobernu erreakzionario eskuin muturreko bat estatuan. Eraso egingo diona, itxura guztien arabera, gure autogobernuari, gure instituzioei, gure identitateari. Beraz, hor, akordio hori, ezinbestekoa da, urgentea da, ados. Horrekin, erabat ados, eta poztu gintuen hori entzuteak. Duela gutxi, entzun genuelako PNV-ko lehendakari berria, edo presidente berria, Aitor Esteban jauna, gauzak ere hain urgenteak ez zirela, eta hainbesterako presarik eta ez zegoela esanez. Beraz, atzoko lehendakariaren, urgentzia adierazpen horrek poztu egin gintuen. Baina beste behin ere, gero, hotz xamar utzi gintuen, segidan esan zuen hori entzuteak. Eta da zer? Berak lidergo paper bat jokatzeari uko egingo diola, protagonismo guztia, nolabait, alderdiei dagokiena, eta berak, hemendik 9 hilabetetara, erronda berri bat egingo duela, baloratzeko gauzak nola doazen, eta kasuan, erreztaile lanak eta egiteko. Urgentea baldin bada, estatus politikoan, autogobernuan akordio bat, eta urgentea da, hortan ados gaude, ez da posible. Lehendakariak dagokion, edo legokiokeen, nolabait, lidergo paper horri ies egitea. Eta ez da ere, horrekin oso koherentea esan nahi dute halako denbora, tarte, esan dezagun luze, edo eskuzabal bat finkatzea, ez. Gure ustez, egon badago presa, hori partekatzen dugu, eta horrek esan nahi du gauzak asko azkarra egin beharko liratekeela. Ez baitakigu zenbat iraungo duen, aukera leiotzat jo izan dugun hori, ez baitakigu zenbat iraungo duen legegintzaldi horrek Madrilen. Eta beraz, ezin us daitezkelako, hori ere esan zuen momentu batean, ez dakit, ezin luza daitezkelako gauzak sinedie. Ezin luza daitezke sinedie, baina bide batez, ezin plantea daitezke ere alako epe luzeetan, ez? Ordurako
auskalo, ez, non gauden. Urgentzia hori ikusita, ez dakit baliabide bat edo izan ote daiteken, EH Bilduk behar beste legebiltzarkide dauzka, pleno monografiko bat deitu alizateko, akaso baliabide hori eta ardura horiek hartu beharko lirateke? Ba, ez dakit, baloratu beharko dugun kontu bat da, ez? Edo nola ere guk, nola esan, albaita ardura handienarekin, ez? Jokatu nahi dugu, orain arte bezala, kontu hontan. Izan ere horregatik ere, bolada luze batean, ez gara, nolabait ez detailetan, ez sartu izan, ez? Beti esan izan dugu, eta gaurkoan ere gauza bera esango dut, ez? Gukor uste dugula denok ere egin beharrekoa dela, lan asko eta zarata gutxi, ez? Lan asko eta zarata gutxi. Baina, zalantzari gabe, arduragatik ere, aztertuko dugu, zer aukera, izan daitezkeen edo izan ditzakegun geuk ere, geure eskura, gauzak hori albait gehien azkartzeko, lehendakariak goizean, berriro diot lehen hitzartze hortan, esan zuen horrekin ados gaudelako, eta esan zuen hori zuzena delako. Urgentea da, presa dago, eta beraz ezin ibil gaitezke halako luzamenduetan. Hain zuzen, autogobernuaren eztabaidaren bueltan alderdi sozialistak ere nabarmendu du, lan guztiak edo lan gehienak eginak daudela, eta guk galdetzen diogu, ze punturaino ote den lerrogorria erabakitze eskubidea bera, hitz egiten duzuenean alderdien artean, erabakitze eskubidearekin zer gertatzen da? Begira, horrek ere kezkatu gintuen, ez? Esan nahi dute, Anduezak jarri zituen, ez? Lerro gorriei egin diezu referentzia, eta guretzako hori oso kezkagarria da, ez? Halako, esan dezagun, sakontasunezko, irismena duen, ez? Eztabaida bati ezin heldakioke horrela, gure ustez. Gainerakoei nolabait lerro gorriak jarrita. Are gutxiago izan beharko luke lerro gorri bat, zer eta herri honen edo herri honen parte honen, gizartearen gehiengo zabalaren borondate demokratikoari zerraia jartzea. Esaten duenean, Anduezak esaten duelarik erabakitzeko eskubidea lerro gorri badela, egiten ari dena hori delako. Gizarte honen eta herri honen parte honen lurralde hauen, edo lurralde hauetako gizartearen gehiengo zabalaren borondate demokratikoari ateak itxi. Eta esan, borondate demokratiko hori etzaiola bide eman behar. Baizu, nik ulertua dudanen arte eta dakidanen arte demokrazia hain justu kontrakoa da. Ez? Alegia, gehiengoen, borondate demokratikoari bide ematea. Hori egin beharko luke, beste gauza askoren artean, itun berri horrek eta estatus politiko berri horrek, ez? Edo nola ere, eta lerro gorri ez ari garela, ez? Atzokoan ere horrek eskatu gintun, ez? Zerk bada ikustea, ez? Hemen, problemaren parte handi bat behintzat hori dela. Eta da, PNV-ek jarraitzen duela nolabait lehenesten PS-rekin daukan koalizio hori, konbenientziazko matrimonio hori delako, konbenientziazko matrimonio hori beste gauza guztien gainetik. Beste gauza guztien gainetik, eta autogobernuaren gaia adibidetzat baliagarria da. Beira, duela astebete eskas, okerez banago. Lehendakariak, Pradales jaunak berak, iradoki zuen, iradoki baino gehiago esan zuen, bera prest zegoela. Autogobernuaren auzi hontan lidergo paper bat jokatzeko. Bai? Geure ustez, beharko lukeena eta zuzena dena. Ongi. Horren ostean, ateratzen, Andueza jauna, literalgi, uste dut espresio hori erabilizuelako, beste batzuetan ere erabili izan duen bezala, belarrietatik tira egitea, bere bazkideari. Ongi, eta atzoko egunean ikusi genuena izan zen, itxura batean, belarri tirakada horrek funtzionatu zuela. Lehendakariak, lehen egunean esan zuen hori, esan beharrean, lidergo paper bat jokatuko zuela, eta lehen esan bezala, kalkotxen artean urrats bat, atzera egin zuelako, protagonismo alderdien esku utzi zuelako, eta arestian aipatu bezala, epe muga, lanen, balizko ebaluazio edo errebisio baterako, epe muga ezin, gure ustez behintzat, luzeagoa eta, eskuzabalagoa finkatu zuelako, Gure ustez hori problema bada. Problema bat da, konstatatzea, oraindik orain, PS-ren lerro gorri horiek,
baldintzatzen dutela gobernu horren ekimena, ez? Eta hori gertatzen da autogobernuan, baina gertatzen da hezkuntzan, garaian ikusi genuen bezala, eta gertatzen ari da euskaran. Euskaran ere, atzoko egunean bertan, Andueza jaunak jarri zituelako lerro gorriak. Guk aldetzen duguna da, beraz, herri honen beharrak, herri honen aspirazioak, egon behar dute lerro gorri horien menpe, eta lerro gorri horien baitan, eta noiz arte. Zifra zehatz bat galdetu nahi dizut. Ekainatikan gaur bitarte, zenbat bilkura egon dira estatusaren aferari buruz hitz egiteko? Bueno, horri ez diote erantzun zuzenik emango Arestian esan dudan horregatik, ez? Guk uste dugu, afera hau, ez? Nahikoa importantea dela, arriskoan jartzeko, ez? Esan dut lehen, ere ustez, hemen alderdiei dagokiguna da, arduraz jokatzea, eta zentzu horretan, lan asko egitea, eta zarata gutxi, ez, ateratzea. Esan dezakedana da, bilkurak ez direla, ez, behar beste izan, hor problema bikoitz bat gertatu delako, ez, batetik, EAJaren lidergo aldaketa eman delako, eta horrek, ekarri zuelako, lan dinamikaren, ez, moteltze bat, eta bigarrenik, hau ere, gauza jakina da, gauza ezaguna da, bada gai horretan ere, ez bakarrik gai horretan, baina gai horretan ere, soeren interlokutorea zena edo interlokutore nagusiena zen pertsonak, ezaguna den, ez? Kasu judizial horretan, koldo izeneko kasu horretan, implikatuta, ez? Azaldu delako. Orduan horrek, ekarri du, ez? Halako motelaldi bat. Baina, horren ostean, horixe, dagoeneko badagaraia berriro ere martxa ona hartzeko, ez? Aipatuko dugu euskara bera ere, horre euskara babesteko lege proposamen ezberdinak daude, batetikan EAJarena, bestetik zuena ere. Ez dakit, ematen du akaso alor hau ere blokeo egoeran ez dezaken amaituko edo, bestelako akordiorik edo ez baldin bada egoten, zer aurre ikusten duzu zentzu honetan? Ez dakit zer gertatuko den, baina guk oso garbi daukagu zer gertatu beharko lukeen, edo bestela esan da, oso garbi daukagu zer ez lukeen gertatu behar. Eta da, inor gutxi ulertuko luke. Gai horretan, erortzen ari denarekin, nola baita esateko, ez? Euskeraren aurkako oldarraldi juridiko, politiko, ideologiko betean, ez? Gaudelako, lege ekimen horiek aurrera ez egitea, ez? Orduan, gu behintzat oso garbi daukaguna da, eztabaida eman behar dela. Eta zentzu hortan, posible egin behar dela, lege ekimen horiek parlamentura iristea. Ezin gera daitezkela, nolabait, astapeneko tramitean, ez? Guk oso garbi daukagu. Guk, behintzat, gure esku dagoen egingo du hori gerta ez dadin, ez? Eta baita ere, pentsiodunak hilako 25 izango dira legebiltzarrean, hain zuzen, aurreikuspen bada besterik ez, baina gertaliteke ere pentsiodunen proposamena bera ez eztabaidatzea, eta pentsiodunak hor, publikoan gelditza besterik ez zuen artean hitz egiten. Horixe gertatuko balitz, gerta daiteke parte hartze politikoaz gaur egun gizarteak dauzkan espektatibak zapuztea, ez baldin badago eztabaida hori, eta zentzu horretan hori legebiltzarkide guztien ardura da? Zalantzari gabe, esan nahi dut begira. Joan den urtean, luz hitz egin genuen, luz hitz egin zen, ez? Politikarekiko, ez? Gizartearen, gero eta sektore zabalagoen aldetik egon badagoen urruntasunaren, distantziamenduaren inguruan, ez? Ongi. Eta orain, pentsionistak, ez? Antolatu, legez dagozkien eskubide bat baliatu. 140.000 sinadura bildu. Eta parlamentu horretara lege ekimen bat eramaten dutenean, zer egin du gobernu honek? Bada esan, atea itxi bertzaiola, lege ekimen hori. Alegia, sikiera, etzaiola bide eman behar eztabaidari. Guri hori, ulergaitza eta maila handi batean onartezina iruditzen zaigu. Parlamentua baldin bada, eta izan beharko luke,
ez? Gizartearen nolabait hori borondate demokratikoaren eta subiraniaren etxia, ez? Hor guztiari buruz hitz egitea posible izan beharko luke. Are, bereziki posible izan beharko luke hitz egitea herri honen, gizarte honen, parte honen, herri honen, parte honen, importante baten problema handi bat den horren inguruan. Eta hor, PNVek eta PSek momentuz behintzat. Oraindik gero, parlamentuak erabaki behar duelako, ez? Baina gobernuaren ebazpen horrek esaten duena da, horri etzaiola bide eman behar. Guri oso larria iruditzen zaigu hori. Besteak beste, ez bakarrik, baina besteak beste, arestian aipatu dugun hori elikatzen duelako, edo horretan sakontzen duelako. Eta da, esan dut, egon badagoen, distantziamendu edo arrakala horretan, ez? Larun bat honetan ere konferentzia politikoa dauka EH Bilduk, honek zertan baldintzatuko du gaurkotasun politikoa? Guk gauza jakina da, konferentzia politikoa urtero egiten dugu, hor egiten duguna da, joan berri den, ikasturtearen balantze bat, eta ikasturte berriari begirako proiektzio bat, hor finkatzen dugu ikasturteko gure hildo politikoa, edo hildo politiko nagusia, Zentzu hortan, esan dezakedana, aurreratu dezakedana da, detaile handi egirik eman gabe, baina, biharko egunean EH Bilduk, irismen luzeko, tamaina handiko edo sakonera handiko eta ambizio handiko ekimen politiko bat, iragarriko duela edo martxan jarriko duela. Baina horren berri zehatza jasotzeko biharko egunera itxaron beharko duzue. Adi egongo gara honen bestez. Eta bestalde ere jakin nahi dugu, hain zuzen, txiki eta otaegi, zehazki, beraien fusilaketaren urteurrena heltzear dago, udaz geroztikan aipatutako elementua bada, berriki ere zarautzen beraien bueltako eta 1975 urteari buruzko erakusketa jartzea debekatu dute. Ez dakit, jakin nahi dugu, zergaitikan bi pertsona hauen oroimena zalantzan jartzen ari da, eta bereziki norbaitek pentsatzen du propioki beraien senideek bizi dezaketen birbiktimizazioan? Ez dirudi bakarren batzuk gehiegi pentsatzen ari direnik horretan, ez? Egiten ari diren adierazpenekin, eta oro har agertzen ari diren jarrerarekin, nabarmen uzten ari direlako bi gauza, ez? Batetik, errelato bat eta bakar horren inposaketan jarraitu nahia, eta bestetik, herri honetan, lehen eta bigarren mailako biktimak bereiztek jarraitu nahia, ez? Eta horrek zalantzari gabe, noski, badakarrela, aipatu duzun berbiktimizazio hori, ez? Nik uste dut hemen bi plano daude, eta argiki esan beharra dago. Eta salautzen gertatutakoa da, zeharo onartezina barkatu eta salagarria. Zensura eta beto politiko argi bat delako, Estatuaren bi biktimen, diktadura faxista baten azken bi fusilatuen, memoria, landu nahi duen, esposaketa bat, nolabait, betatzea edo zensuratzea, oso gauza larria da eta onartezina. Esaten nuen, hemen bi plano dago. Batetik, txikita eta egi, estatuaren violentziaren biktimak dira. Diktadura faxista baten, zehazkiago, biktima dira. Eta biktima diren enean, errespetu guztia merezi dute. Begira, ona ekarriko ditut, Urkullu lehendakariak egindako adierazpenak, nire ustez zeharo zuzenak izan zirelako. Hark esan zuen, eta arrazoi osoa dauka, ezin egin daitezkeela, ezein behitamaren inguruan, baina ez da txikita eta egiren inguruan ere, inolako nolabait konsideraziorik edo hausnarketarik beren biktima izaera gutxietxi edo zalantzan jar ditzaketenak. Eta hori da, egun hauetan eta joandako asteetan, PNV-ko eta PSeko hainbat ordezkari eta bozeramale egiten ari direna. Horrek, auzitan jartzen duelako, zalantzan jartzen duelako, ñabartu egiten duelako, beren biktima izaera. Eta hori ez delako egiten beste kasu batzuetan. Hori ez da egiten esaterako etaren biktimen kasuan, ez? Eta gero hemen badago bigarren plano bat. Nahi bada politikoagoa. Eta da, esan dut lehen,
Ez dira gainera edozein bi biktima. Dira diktadura faxista baten biktimak. Eta egiten ari direna da, bi persona hauek, bi militante horiek, kriminalizatu. Guk ozen salatu dugu. Bi lagun horiek kriminalizatzen direlarik, kriminalizatzen ari da oro har erresistentzia antifaxista guztia. Zeren eta txiki eta otaegik ez zuten egin deus, 36ko gudariek edo militante sozialistek egin ez zutena. Txikik eta otaegik ez zuten egin deus, erresistentzia frantsesak, partisanoek edo makiek egin ez zutena. Berriro diot, txiki eta otaegi kriminalizatuta, txiki eta otaegi nolabait deslegitimatzen ari dira erresistentzia antifaxista guztiak. Deslegitimatzen ari dira erresistentzia antifrankista bera. Eta modu horretan, oharkabean pentsatu nahi dut, egiten ari direna da, frankismoa zuritu eta erosi Espainian, Ebrotik bera, PP eta Voxek darabilten markoa. 36ko estatu kolpe faxista eta osteko diktadura zuritzeko. Haiek ere hitz egiten dutelako, bi violentzien inguruan, esaten dutelako, bai, baina horazkenean bi aldeek ere izan zituzten nolabait exzesoak edo egin zituzten exzesoak, hori lagunok hori da. Osea, diktadura faxista bat zuritzea. Diktadura faxista baten hori violentzia eta diktadura faxista horren aurreko erresistentzia berdintzea. Eta hori gure ustez behintzat akats ezin larriagoa da. PNU eta PSE etxekalte ari dira gai honetan. Eta jakin beharko lukete. Baipatutako guztiekin gelditzen gara, Arkaitz Rodriguez EH Bilduko legebiltzarkide eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuie eta nahi duzuen arte. Eta goizeko 10 gutxi dira, denbora gainera datorkigu, eta Iker eta Josu sentitzen dut, hurrengoan hitz egiteko denbora gehiago izango dugu, baina, asteburu ona izan zuei ere. Berdin. Izan. Informazioaren aria, naiz irratian. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Historiak idatzidako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan, historia duten kantuak. Larunbatetan, arratsaldeko 3etan, naiz irratian. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Otea Lili irratsaioak infrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7etan, Otea Lili, naiz irratian. Donostiako zinemaldia, naiz irratian.
Guztiz bestelako kontuak aipatuko ditugu ondorengo minutetan, 180 graduko jirabira eman beharra dugu, gaur Donostian zinemaldiaren 73. edizioa iluntzeko 8:30 izango delako, irekiera gala ofiziala eta bertan banatuko da lehenbiziko Donostia saria, baina goizean goiz ere, ikusi dira dauneko jende hilarak lehenbiziko filmak ikusteko, goizeko 9:00 ere, zen giroa kursalean. Eta zinemaldiko giro ere irratira ekarriko dugu, pertsona hori bada, Maite Bidarte, gure zinema irakaslea, modu batean esateko, guztiz ez jakinak garen ontzat. Egunon, Maite? Egunon, Pegi. Bueno, irakasle uste dut ez naizela, zinema zale bai. Entzun dugu, oraintxe bertan, Mursegok egin zuen sintonia, hori aditzen da pelikula bat hasi aintzin, areto guztietan, baina ez dakit ez baite gontzareten zinemaldian, ez dakit entzulea jakingo duten, baina benetan hauxe da gertatzen dena. Jendeak txaloka hartzen ditu pelikulak, eta horixe da gaur goizeko 9:00 gertatu dena, 27 noches pelikula ikusten ari dira, bertan dago gure lankide Iraitze Mateo, berak egingo du kronika, irekiera pelikula, film uruguaiar hau izango da, eta horixe giroa. Eta testingurak eta honetan ere, gaurko gara egunkariak, badu zer esana, Jose Luis Rebordinos zinemaldiko zuzendariari egindako elkarrizketa irakurri dezakegu, eta bertan esandakoak ere jaso ditu Oñatze Izpuruk. Azken urtekoen antzeko eskema izango du zinemaldiak, aniztasuna eta kalitatea lehenetsiz Jose Luis Rebordinos zinemaldiko zuzendariaren aburuz. Ikusleak bere pelikula aurkitzeko helburua izan duela festivalak esan du beti. Yo creo que se presenta parecido a los últimos años, ¿no? Porque sí que es verdad que hicimos bastante cambios de una serie de años, pero ahora tenemos yo creo que un esquema de festival que más o menos nos funciona, ¿no? Entonces un poco el esquema es el mismo, es decir, es jugar a mucha variedad, intentar que haya calidad, pero sobre todo que haya variedad, ¿no? Y buscar que cada ciudadano pueda encontrar una serie de películas que le gusten, ¿no? Esto, yo me acuerdo que Diego Galán hace muchos años decía que cada espectador encuentre su película, ¿no? Hortxe zinemaldiaren oinarrietako batzuk, elkarrizketa horretaz gehiago jakin nahi izanez gero, naiz.eus edo gaur gara egunkarian topatu ditzazkezue Rebordinosek esanakoa, baina Maite, zurekin ere jakin nahi dugu, ea zer nabarmendu daiteken 73. zinemaldi honi buruz. Nik bi ideia nabarmenduko nituzke, alde batetik ni harrituta nagoera bat, aurten ez delako inolako zalapartarik egon, ez da inolako polemikarik egon, azken urtetan beti gertatzen da zerbait, ez, zeola saltxaren bat, eta aurten egiarran lasai iritsi gara, irekiera egunera, normalean beti gertatzen da, film polemiko bat ekartzen dutela sail ofizialera, politikoki oso zuzena ez dena, edo iragarki erraldoi batek sortzen du eztabaida, edo gertatu da ere, aktore ez oso proposa gonbidatu dituela Rebordinosek, baina aurten ez da horrelakorik gertatu. Eta gero, dudari gabe, nik aurtengo edizioan nabarmenduko nuke euskarazko film haunitz ikusiko ditugula, joan den urtean basamortu bat izan zen, oso errango nuke film bakarra, estrenatu zela zinemaeran euskeraz, eta aurten sail ofizialean 3 film ikusiko ditugu euskeraz, eta hori oso seinale ona da, eta gainera euskeraz ere ikusiko ditugu film oso interesgarriak beste sekzioetan, ez soilik zinemiran, beste sekzioetan ere. Eta horre Donostia sariak geroxago aipatuko ditugu, baina zehazki ekoizpen horiek zeintzuk dira, nabarmentzen da titulu propioreik? Noski, sail ofizialekoako aipatuko ditugu bizkor, ze gero egunero egingo dugu errepasoa, eta horre egunez egun aipatuko ditugu pelikula, baina noski Moriartyaren Maspalomas, Goenaga eta Aitor dira zuzendariak,
denbora honitz eman du Goenagak pelikula hau idazten eta ekoizten, gero ere Asier Altunaren Karmele eta Koldo Almandozen Zeru hauak telesaila ikusi ahalko da, 4 kapitulu osoak, azken bi hauek ez daude leian, sail ofizialean daude, baino ez daude leian, ez dago sarrerarik dagoeneko, hori beti bezala zoramena izan da. Eta gero, aipatu ere, ez direla euskeraz, baina bai dira euskal produkzioak alde batetik dago Los Tigres, Koldo Zuazuak ekoiztetxe famatuak eta adituak ekoiztu duena, dudarik gabe pelikuloia izango da urten, Goya sarietan ere uste dute behin eta berriz aipatuko dela izen hori, eta gero dator fuerte Alauda Ruiz de Azua, oso pelikula interesgarri batekin, 16 urteko neskatila bat, erabakitzen du klausura komentu batean sartzea. Los Domingos de izena du pelikulak, eta esan diate oso ongi dagola. Eta gero euskaraz, bizkorra harituko naiz, Gero euskaraz sail ofizialan aipatu ditugu, baino gero oso interesgarri dator Iratoi Gorresti diren Aro berria, garai batean Nafarroan egin ziren, komuna batzuetan dago oinarritua, oso zine esperimentala, eta gero, ezin dugu galdu, klasikoetan, filmategiak zaharberritu ditu pelikula batzuk, euskaraz emango direnak aurten zinemaldian, apuntatu dira. Zergatik Panpox, 16. aidanez, 100 metro, eta oraingoz izengabe pelikulak. Oso aukera gutxi dago, pelikula bek ikusteko pantaila handian, 80. hamarkadako euskarazko lehen filmak, loraldi baten isla direnak, eta ikusi behar direnak. Zinemara joateko gogoa pizten ari zait, baina zailagoela ikusten dut. Donostia sarietaz, jakin nahi dugu ere, Maite, nortzuk izango dira sarituak aurten? Begira, 2 sari emango dira aurten, Ester Garzia ekoizlea jasoko du, eta Jennifer Lawrence aktoreak jasoko du 2. lehen da bizikoa gaur bertan. Almodobarren ekoizlea da, Ester Garzia, ibilbide superra beratxa dauka, oso arraroak dira, sari hauek. Mundu guztia dio Rebordinesek beste zerbait zuela pentsatua, baina azken aldian erori zaiola zerbait, diote Schwarzeneggerren bila joan zela, baina kale egin zuela. Zergate dira raroak, bat, ekoizlea delako lehena, 2. supergaztea delako, eta osaio sari honorifiko da, 35 urte ditu Jennifer Lawrencek, oso ona, baina pixkat raroa da. Eta nik beste sari bat goraipatu nahiko nuke hemen, gainera oso giro onanean bukatuko dugula, ea rekonozitzen duzuen hau. Bai, ez da, badakizu, Aupa Etxebeste. Bueno, aurten Zinemira saria, jasoko dute Telmo Esnal eta Asier Altunak, Aupa Etxebesteko zuzendariak, hasieran biek elkarrekin zuzentzen zuten, gerora bakoitzak bere bide hartu zuen, baina oso zuzendari maitatuak, asteartean izango da Euskal Zeinaren gala, eta jasoko dute, inbertzen merezi duten sari hori. Zorionak bi hauei, baita Aupa Etxebeste saioan, pelikulan parte hartu zuten guztiei, lantaldeari ere, eta adi-adi egongo era, Maite, gaur ekarriko duzunaz, eta egunero ere, zinemaldiaren bueltan, zer dutan izango dugu zinemaldiaren inguruko saio berezia? Kursaletik egingo da 2. kafea, eta ondoren eguerdiko bitan, Aimar Erkiaga eta biok izango gara, zinemaldian gertatzen dena kontatzen. Adi egongo era, eskerrik asko, Maite. Aio, ongi izan. Zaio nun ibilizean, pasa zure oporrak gordeta etxean, datorren udako oporretarako, etorria igurera pasako deuako. Nabarituko zenuten goizeko 10 heldu direla, eta esan beharra dugu Aroztegia auziko auzipetuei, 7 auzipetuei hain zuzen, 9.000 euroko isuna jarri die epaileak. Aritz Santa Maria, zer gehiago dakigu honi buruz, egunon? Egunon, bai, bada zehazki 5.850 eta 9.450 euro ordaindu barko dituzte 2021ko apirileko protesten ondorioz. Aroztegiako proiektua geldiarazteko eginiko protesten ondorioz. Magistratuak derrigortze delitu jarraitua egitea egotzide. Hala ere, auziperatuek sententziari elegitea jar diezaiokete. Bestalde, epaileak absolbitu egiten ditu auzipetuak akusazioek egotzitako talde kriminalaren delitutik. Aipatuko dugu zinemaldia izan berri dugula izpide Maite Bidarterekin eta 2. kafeko lankidek bertatik egingo dutela programa berezia ostira honetan, bada aitzakia horiekin
Aipatuko dugu gaur hasiko den 73. edizioa inoizko edizio euskaldunena izango dela. Izan ere, gaurtik hasita eta hurrengo larunbata bitartean 38 euskal ekoizpen proiektatuko dira, horietako 3 film ofizialean lehiatuko direla. Asier Altunak zuzendutako Karmele, Koldo Almandozen Zeruaoak seria eta Jose Mari Goenagak eta Aitor Arregik gidatutako Mas Palomas dira sail ofizialen lehiatuko diren euskal ekoizpenak. Hala ere, sail nagusiaz harago erentzungo da euskera, ara nola New Director sailean, Aro Berria Irati Gorostideren lanaren eskutik eta Zabaltegi Tabakalera talean Bariaziak Lur Olaizoraren film laburraren elkarrezketetan. Bestalde, kirolari dagokionez 8 euskal korrikalari lehiatuko dira trail runeko munduko txapelketan. Ilaren 26tik 28ra jokatuko da hitzordi ofizial Lori Kanfranken, 73 herrialdeetako 1800 korrikalarik parte hartuko dutela distantzia ezberdinetan. Bada 8 euskal korrikalari lehiatuko dira, Oiana Kortazar, Sara Alonso, Malen Osa, Naiara Irigoyen, Ibai Larrea, Onditz Iturbe, Peio Berribeita eta Ekain Fernandez dira euskal ordezkari horiek. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez bada nabarmentzeko jazoerarik? Bai, auto batek matxura izan duen 633 errepidean, Bilboko norabidean eta bertan Derio aldean trafikoa motela da. Besterik gabe, lasaitasuna da nagusi gure errepidetan. Eguraldiaren berri ere jasoko dugu Ikerri Barruzea. Ostiral honetan eguraldiak zertxobait ez egonkortzera egingo du. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ostarteekin tartekatuko dira, hodei hauek mendebaldetik ekialdera mugituko dira, eta naiz eta zerua zikinagoa agertu orokorrean ateri utziko dio. Arratsaldeko lehen orduetan eta nahiko eguraldia atsegina nagusituko da, baina pixkanaka barnealdetik barna bero hodeiak enkaratuko dira, eta arratsalde erditik aurrera hemenka modu isolatuan ekaitz zaparradaren bat edo beste izango da. Orokorrean esan bezala nahiko sakabanatuak izango dira eta ez dirudi oso indartsuak izango direnik. Haizeak hego ekialdetik joko du eta bolada zakarrak utziko ditu, bereziki haizegunetan, mendi inguruetan eta gehien bat lurraldearen ekialdean. Temperatura minimoak gora egingo dute eta goiza oso epela izango da, minimoak 18 eta 22 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute edo akaso gradutxoren bat jaitsi egingo dira. Kantauriar isurialdean 30 eta 36 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurialdean 32 eta 35 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki mendebaldean. Hauexek orduenetarako nabarmendu beharreko albistak eguerditik aurrera gehiago aritz, eskerrik asko. Gero arte. Eta joan aurretik ere agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, jakin badakigu, gaurko honetan apur bat gertuago zaudetela, ezta? Egunon? Egunon, Pelli. Nun zaudete? In San Sebastian International Film Festival here in the front of the Kursaal building. Hemen txegaude. Hemen txegaude zurrila etorbidean, nahi zen gune berezi honetan, urtero bezala, dagoeneko gure denboraldi hasierako ohiturare bilakatu da, eta hemen txegabiltza, dagoeneko gure protagonizetako bat gurekin dugula, eta gaurko saiorako prest hemen parean Kursala, zerua urdin, euraldi ederra zinemaldiaren abiatze egun ontarako. Berriki Maite Bidarterekin ere saiatu gara, zinemaldiaren testuinguru horretan murgiltzen, esan digu, aurten ez dela polemikarik edo, ez dakit hori xebera ero aipatuko duzuen, edo zergaitik ez polemika bat sortu? Badakizugu lokatzetan sartzen oso zaleak garela, Pelli. Beraz, ez dakit oso ondo zer erantzun, ze gaur egia esan ondo gozaldu dugu eta nahiko paketxu gatoz, baina bihar beste kontu bat izan daiteke. Beraz, auskalo, baina, bai, egia da, badira hainbat osagai zinemaldi ez oso polemiko bat izateko, aipatu duzu lehen ere, entzuten ari gintzei zuen, euskararen presentzia badela, nabarmentzekoa, beste urteekin alderatuta behintzat, ez dakite oasi txiki bat ere zote den desartuan, baina tira horren alde onari ere helduko diogu, zinemaldiaren jarrera, Gazako genozidioaren inguruan garbia, zehatza eta uste dute duintasunaren eta giza eskubideen aldeko izan dela, beraz egia da, osagai asko ez dizkigula utzi polemika antzuetarako, baina egongo dira. Egun asko ditu zinemaldiak. Edo zer gauza gertatu daiteke. Baina, esan dakoa, momentuz, ondo gabiltza. Hori da, eta jakin nahi dugu baita ere, zuen saio berezi honen hastapenerako nolako kontuak aipatuko dituzuen gaur?
denetarik izango dugu, asteko Alain Maiarekin ariko gara, dagoeneko gurean preste daukagu, eta tira, Oiana Maritorena gurekin dugula baliatuta, dantza girotik, zinemaldiarekin lotura egingo dugu. Ondoren, Jesus Mari Lazkano margolari izango da gurean, Natura Fujite film laburra gaur estreinatuko du, lan ikaragarri ederra, eta, dagoeneko ibilbide oso bat duen artistaren ez da lehenengo nolabait parte hartze ikusentzunezkoa izango, lan gehiago egin ditu, eta oraingoan ere mendian eta glaziarren gorabera eta denboraren igarotze horrekin jolasean lan oso polita egin du. Lara Izagirre gurekin izango dugu, iraganean izan da hemen esaterako Nora pelikula aurkezten, azken urtetan ekoizleen aretan ere ikaragarrizko bidea egin du, baino El Regalo film laburra aurkeztuko du. Giza eskubideen jaialdian aurkeztu zuen lanaren dokumentalaren tematikari jarraiki, baina fikzioaren girotik, Lourdes Iriondo, ez gara alferrik pasako dokumentalaren inguruan ere ariko gara, eta gurekin izango da Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendaria, nolabait euskal zinematik aratago ere, bai sail ofizialean eta baita bestelako interesgarri zaizkigun saietan halako gomendioak egiteko, eta nolabait zinemaldiaren begirada globalago bat ere izan dezagun, hori guardiko 12etara bitartean izango duguna. Hori da, adi egon beharko dugu ezinbestean. Eskerrik asko Iñigo eta Goiuri. Eskerrik asko zuei. Eta gure partetik besterik ez joateko tenorea, heldu zaigu astelehenean, bueltan izango gara. Ondo segi, asteburu politxa izan. Aio! Naiz irratia.